euskalduna, bai! Eguko aldaketa. Astiro, bai? Hori, azuekora, eta pankarta, hori. Behar duzun guztirako, aseguru bat dago. Nire auto elektrikorako? Jakina, eta nire bizikletarako, eta nire patineterako, eta autonoma banaiz eta bajama nago, arazorik gabe. Badago zerbait nire maskotarentzat. Noski? bidaian goaz. Horretarako ere bai, eta behar duzun guztirako. Guztirako? Benetan? Bai, eta bai. Informazio gehiago baseguruak.laboralkutxa.eusen. Bada beste modu bat. Gabon Euskal Herria, Tarratzetik Bilbora bidean, zer esan gaur Arabarren hiriburuan dela hitzordu nagusia eta korrikak zuzeneko irudi horiek alaxia eskaintzen dizkigu, zer esan? Hamaika telebistako plato honetatik, Bilboko estudioetatik zuzeneko saio berezia eskainiko dizuegula, beste behin ere badakizue, hiriburuei tarte berezia eskaini nahi izaten digula, korrikako edizioetan, eta gaur alaxe, gure lanean zintzo izango gaituzue, izan ere, Iruña eta Baionako saio berezien ostean, Donostiako izan genuen, asteazken goizean luze joan zitzegun, eta gaur gauean berriz, Gasteiz aldera goaz, eta zer esan, gaueko 11 eta 4 pasatxo inguru horretara arte, hemen izango gaituzuela, Gasteizko irudi horien berri emanez, eta zuzeneko konexioekin batera, bertako irudi ederrak eskainiz eta aipamenak eginez. Goazen Gasteizko irudi horiek zertan diren ikustera. Ababiko zegoela lekuko hori bai! Lezatu momentua! Tipitapa! Ozenago, tipitapa! Oso, padrika! Artzaidazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberotik garmende baldera. Konkeraren fandango berri bat ezala. Eskerrik asko biztipetan zaudete guztiei, txangarari guztiei, eskerrik asko! Aupa Martín, hori da sasoia, Euskara gana Ilargirik gabe Marea gora Nola bezala Eta korrikako zuzeneko hauek ikusten segitzen urteak eta kasu honetan egunotako orduak segitzen ari bazarete, honezkero pista nagusi hori ikusiko zenuten, ezta? Pankarta zabaldu berri dute eta errepide txipi horietatik honezkero hirigune zabaletara sartzen hasia da korrika, Gasteizko hiriburuan hainbat eta hainbat izango direlako eta espero dugu ehunka ere izango direla, erensuge ederroni batu eta euskara garela aldarrekatuz korrika egingo duten Arabar eta Gasteiztarrak. Magikoa da, eukilimak ematen dituelo, bai? Ongietorri Miguel de Cervantes, Aldaialde, Zabalgana eta Mariturri eskolak. Hori indar erakustaldia. Ongietorri Euskararen irira, ongietorri Gasteizera. Tipitapa! Korrika! Tipitapa! Korrika! Apa, bikote. Bagara, euskara gara! Zerrik asko Gasteiz, irudi polita. Bederatzi egun luze eman ditugu zuzenekoa ikusten korrikaren zain. Ostiral gaua eta hemen da gurekin korrika azkenean. Gora Gasteiz euskalduna, gora!
duzuen lanagatik. Biba zue! Gora Gasteiz euskalduna! Gora Araba euskalduna! Eta gora Euskal Herria euskalduna! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Ia, estilo. Kontuz, pankarta. Lehenengo lekukoa da gero pankarta. Bueno, eta iritsi da. Germanentzako justizia eta egia aldarrikatzeko unea. Autoregatiko da German. Justizia Germanentzat! Bueno, eta aragosia zen Germanez, euskaltzalea, komentzalea, da ziur nago, irribarre handi batekin, behiatuko zaituzela. Gozatu, bai, beragatik laka. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Gora lekukoa. Bueno, neskak, zelako energia eta zelako poza, gabor. Ongi etorri korrikara. Ongi etorri gana, zer moduz? Super pozik ez da. Normala. Zakit, ez egin atzera, baina kriston erretzan dakazu Entrenatu duzu, dikote? Eta aitortuko dizuet korrikako abesti gogokoena hauxe bera duzuela. Eta estribillo hain itxaskor honekin gauden honetan aurkeztuko dizkizuet gaur geurean ditugun arabarrak gaurko mai honen bueltan Bilboko estudiotan eta esango du gainera plazera handiz eta hasiko naiz aurkezten Izaskun Urkijo, Gabon. Gabon. Eta ongi etorria. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Eta ikusten duzu ez da izango arabar bakarra izan ere Raul Urkiza ere gurean dugu. Raul, Gabon. Zer moduz? Ondo. Ez da, bai? Eta gurean ere Aitor Aizpuru esateran ninduan eta hanka sartu horretik. Aitor Aizpuru ongi etorri, baita zeu ere. Mil zer. Eta ikusten duzu, gaurko gau honetan Gasteizko irudi hauek zuzenean jarretzeko prest, gogotsu, eta une honetan aipatu dizugun bezalaxe, Gasteizen sartu berri, eta bertan honezkero jendetza izugarria batu zaiguna, Zabalgana auzo berri horretatik sartu da, eta Raul aipatzen ari ginen, Zabalgana auzo berria. Gasteizen auzo berri dezentere izan ditzakegu, ezta? Nolako edapen bat izan du, eta belaunaldi berriak nolabait hornitzen dituzten auzoak ere badire, ezta? Bai, Zabalgana eta Salburuan ikustu badirela, bueno, ez dira guztiz berriak, ez igual gola 20 urte edo hasi ziren eraikitzen, edo lako zer, baina berrienetakoak dira. Eta horre esan genezake badaudela azken batean lekuko hori emateko belaunaldi berriak ere hortik ateratzen zaizkigula, ezta? Gasteiz aldean. Bai. Ba, alaxe, ikusten duzu, Zabalgana, Gasteiz... Lagun batzu ikusten dira hor, ja, Izaskun zeitzuk ikusten dituzu. Pablo. Ba, ikusten duzu, Mercedeseko komitearen txanda dokerezpa naiz, bertan jartzen duenez, Izaskun. Ba, begira, Mercedesekoekin hitz egin da, esan diate egin dutela dirubilketa azkeneko egunetan, eta desente dirubildu dutela korrikan ekimenan,
parte hartzeko Ikus ditzagun Mercedeseko langileak irudi hondian ikus genitzaken eta aipatzen genuen beraz, ez? Izaskun, diru bilketa dezentekoa egin dutela, egunotan Mercedeseko langileak. Bai. Hau da gauza bat Gasteizen gertatzen dana, ez? Eske jende guztiak nahi du, parte hartu nahi du korrikan. Hau duela 30 urte izango zen gauza bat, bueno, pues ezinezkoa edo, baino euskararen alde kriston lana egiten da eta gaur egun jende guztiak parte hartu nahi du. Osongi. Mercedeseko komitea bertan ikusteak ere poza ematen digu eta aipatzen ari ginen atarikoan Etubos Reunidoseko langileen irudiak ere bagenituela, gaurko egun honetan, Arabako zeharkaldi honetan irudiak hainbat izan direlako, zentzu horretan Aitor Aspuru Aiaraldean gainera jotak lanean aritu zaigu. Ezagik korrika egiteko aukerarik izan ote duzun, Aitor? Nola joan da eguna, konta eguzu, mesedez? Bueno, eguna baino izan da gaua, sartu zen gauerdian korrika eskualdean, Burgosetik hartzine gara, eta egia esan da, Etubos Reunidoseko langileak egon dira kilometro bat baino gehiagotan, adibidez, Isoriako administrazio batzarrak utzi die euren lekukoa, eta gero Arakaldoko herrian ere eman diete lekukoa eurei, eta Etubos Reunidos ez da eskualdean greba mugabean dagoen enpresa bakarra, badago beste bat, Maderas de Llodio, eta biek eraman dute lekukoa. Bi greba mugagabe ditugu eskualdean, badirudi Erdeko Sobieta, baina nahiko arruta gara. Entzun duzue, Arabalde honetan ez dugu aztuko eta korrikak ez du azten egunerokoa eta Mercedeseko langileak une honetan, baina izue Etubos Reunidos eta Maderas de Ayalako egoera ere, aintzat hartuta, gaurko unean zean korrika ere, horren lekuko izan da. Ikusten duzu, Gasteizko idirudi ederrak eta errepideak zabal-zabal hartuta honezkero korrika eta ari ginen Maiaren bueltan aipatzen, Maderas de Llodio aipatu digu Aitorrek eta baita Etubos Reunidoseko irudi horiek ikusi berri dituzuenak, honekin batera Mercedeseko langileak, baina gehiago ere badira, aldarrikapenak ere batzen ditu korrikak, eta Gasteizko gertakari lazgarri baten lekuko ere izan da, lekuko hartu baitute, hain zuzen ere, Kainen familiak hartu du lekukoa, aipatzen ari ginen, ezta? Nahiko gertakari lazgarria, eta horrek ere pixka bat halako erakusleioa ere baliatu duela, ezta? Bai, kilometro bat hartu dute Kermanen senideek, eta besarkada handi bat haientzako, haien egoera lazgarri eta zail honetan justizia eskatzen dute, eta ia behingoz dana argitzen den batez ere, esatea ze gertatu zen ez. Gero ja zeinek ordaindu beharko duen zer, gertatu zen, baina behintzat esatea, jakitea ze argita garbi, nola izan zen, ze gertatu zen, eta senideak deskansatzeko batez ere. Bai, eta hortik horrela baita, bestelako, beraiek ere asko intziditu dute prozeduretan eta zenolako prozedura jarraitu behar dira edo zenolako baldintzetan egon behar dira diskotekatako guardiak edo eta horiek ere betetzea eta hobetzea batez ere. Balaxe, aipatu dizugun bezalaxe, hainbat izaten dira. Korrikak bere baitan biltzen dituen mezuak, ez bere baitan barruan dijoan mezu hori bakarrik, Bilbon irakurri eta entzun ahal izango den hori, baizik eta korrikak eguneroko ere islatzeko gaitasun ikaragarria du eta horretan. Aizue, Gasteizen barrena baina ikusten duzue, euskara gara dioen Zaballako errubi taldeare ikusten dugu une honetan, kirolak ere hainbatetan izan du tartea eta ez soilik kulturak bere baitan, kirolak ere batzeko ikaragarrizko gaitasun ere baduelako eta horren lekuko ere une honetan, bazen Gasteiz aldera, izan ere euskara gara lelopean Zaballako errubi taldeare ikusten dugulako Gazteidiko kirolariek osatuta. Kirolak ere erreferentziak izatea eta Gasteizen zuen horretak erreferentziak zarete. Bai, euskaraz bizizarete, euskaraz lan egiten duzue, eta horrelakoak nahi ditugu, horrelakoak behar ditugu. Zuek ere euskaraz zarete. Tipi txapat, tipi txapat.
Ba, alako mozketak ere tarteka ere baditugunak, eta galdetu nahi diet Gasteiztarrak ditugu bi, Arabarra hirugarrena, hiru Arabar gaur hemen buelta, baina Gasteizko hiri buelta honetan, galdetu nahi dizuet, honezkero adin bat badugu, eta akaso gaur egun normaltzat jotzen da euskaraz ikasteko aukera hori izatea, edo administrazioan nahiz eta azken garaiotan oldarraldirik ez egun falta, eta legearen interpretazioetan zirrikitua bilatuta, hainbatek nolabaiteko helburu txar edo bihurriak izan, duela markada batzuk ezen, hain ohikoa, hain arrunta, hain euskaraz bizitzeko ezakit eguneroko hori hain hurbila, nola bizi izan duzue zuek korrika bera? Nik personaleki behintzat, kasi superheroitzat daukat korrika. Euskaraz bizitzeko grin hori bakarrik ez, postasuna ere transmititzen zuelako eta benetan egiazkoa zen zerbait ekarri, ezta? Bai, nik gertatzen zaidana ikusten dudanean, ez? Korrika hasten dela eta aurreko egunetan eta sentitzen dut negar egiteko gogoa, poza eta negarra eta zeba eta, claro, eske hainbeste bizi izan dugu euskararen inguruan, ez? Hainbeste, lan egin da, hainbeste sufritu da ere bai, ez? Eta orain olako emaitzak izatea, azkenek urtetan ere bai, oso gauza ederra da. Hala ikusten duzu, Raúl? Bai, gainera, nire esan nahi dut, azken urteotako euskarak izan duen garapenak nire euskalduntze prozesuarekin batera joan izan da, nik A-ereduan ikasi nuen. Orduan, de hecho, aurreko aste honetan ere apur bat gogoratzen saiatuz, nik gogoratzen dut, eta nik badakit korrikaren berririk ez nuela izan nera ber arte, nera bat ezun nera arte. Eta bastante flipantea, diotu goltuela, 30 baino, gehiago urteko zer alde hori ez, nola garatu den euskera Gasteizen eta niri, zentzu horretan. Eta A-eredu horretatik, zuk euskalduntzeko ze ahalegin behar izan duzu, Raúl? Esan nahi dut. Errez izan duzu, zure aldetik jarri behar izan duzu, sentitu duzu administrazioak denak dena oso errez jarri dizula, inguruak lagundu dizu, nola bizi izan duzu? Oso prozesu natural bat bezala, nik ikasi nuen ereduan batziller gora arte, eta gero unian hasi nintzenean, segituan euskaltegira, aekara, eta aekan, lehenengo egualde euskaltegian ibili nintzen urte betez edolako zez, eta ja aekara pasatu nintzen, aekan, ere euskalduntze prozesua burutu ez, bada, ez dakit, amaiera grik baduen euskalduntze prozesu... Hortatik ez gara inor salbatzen, Baina, eta gero, azterketak gainditu, ez dakit zer, eta azkenean urte batzuk pasata gero, aekan irakaslea maitu nuen, así que, bai. Eta prozesu guzti hori aintzat hartuta, aekako irakasle izatera iritsita, gaur egun Izaskun Narrue zentroan ere programatzaile ere bazara. Euskarak ahaldundu zaitu, Raúl? Bai, noski. Bai. Bai? Ez da hitz soil bat, ez da hitz joko soil bat, benetazkoa da, ez da? Bai, argita garbi. Euskaraz ez dakienak galdu egiten du zerbait? Noski, azteko hau eta hau beti esaten den zera bat, azkenean hizkuntza bat bada kultura batekiko nola baita harremana, bada pentsatzeko modu bat adierazteko medio bat edo dena delakoa, eta hori galtzen ari zara. Euskara ez baduzu ikasten. Alaxe, Raulen hitzekin. Goazen Txagorritxu aldera, Gasteiz aldean korrika non dugun ikustera. Abendaino inguruan gazte eta aur ikusten ditugulako. Mila esker benetan. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Bola de cucoa, cuadrilla.
hori jendetza atzean duzuena. Ikusiko dituzu bihar irudiak. Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Ez pankartaren atzean besteak, bai? Gaur inoiz ez da gero Igara, zutabe bat hierro Lau begi, lau esku Izugarria Gasteiz, beste behin ere, korrikari egiten dio zuen harrera. Berdin du ostiral gau, astelen arratsalde, bai, beti hortxe. Ia, astile, hartu zuen tartetxo hori. Gora auzoko eskola euskaldunak, bai. Euskara gara! Bagara! Euskara gara! Bagara! Euskara gara! Eta zu hotzik egiten Leio ireki bat, zalantza guztiak argitzen Gora Gasteiz euskalduna! Ezin gautantuan ozu, zara naiz gara Ezin soilik zara, gautantuan ozu Gabon berria. Eta hementxe gabiltza, zerrendari begira, zera, kasi letra txikiari ere erreparatzen, baina ez, grafismo ederrak ere badauzkazue, ikusten duzue Gasteizko garbiketa langileen txanda dela. Zer esan, hiriburuak eta hiri inguruak hondakinez betetzeko joera badagoela, zoritxarrez, ez ditugu gauzak akaso behar bezala egiten, Gasteiz hiri berdea da edozein kasutan, eta zer esan, horretan langile hori esker, izaten ditugula, geure bazterrak behar den bezala eta hauei aitortza egitea ere, ez dago inoiz bat ere sobera. Eta irribarrei bai, sekulako jendetza duzue atzetik. Eta Gasteiz, euskaldunagoa egiten ari zarete eta zoragarria da, ederra da. Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Irudi ederra bitugu Gasteizko goi alde horretatik. Aurtengo korrikak hori eskaintzen du eta zer esan eskertzen dela. Batzutan halako parada bat izatea eta gainaldetik irudi hori izatea eta ikustea ze hiriguneari den zeharkatzen eta zenbateko jende andana datorkion korrikari bere atzealde horretatik. Badakizu isatxori gero eta luzeagoa izango dela eta gaurko egunez gainera ostiral gaua, ateri, temperatura ederra, zer esan, korrika Gasteizko kaleetan, ni neu ere hortxe ibiliko nintzateke, eta uste dut, hemen Maiaren bueltan gabiltzanak ere bai. Izasko honi galdetu nahiko nioke, gerora galdetuko diogu zinemagintzaren kontu guzti honetan, ze unetan den, eta batez ere Euskarari zen nolako autopista zabaldu dioten. Baina lehenago aipatuko diot, hamarkada batzuk atzera egin da, izan ere 40 aldi horretako jendea gara, honezkero. Esango dizugu Dragoi-Bolaren belaunaldi betekoak garela, hori arro sentitzekoa dela. Akaso, guri Dragoi-Bolaren, ez dakit, ez dakit zer, ez dagoak kaso belaunaldi, Dragoi-Bolaren belaunaldikoa izan gaitezke. Bai, inkluso Dotakon eta Arale. Dotakon eta Arale.
Izaskun, atzera egingo dugu, 40 bat urte atzera egingo dugu. Raulek aipatzen zigun ikasketak A-ereduan egindakoak, euskara asignatura solte bezala, gerora euskaltegia, unibertsitatea, irakasle ere AEkan, zen izan da zure ibilbidea, Izas? Bueno, gure gurasoek erabaki zuten Bilbotik Gasteiza etorri ziranean, haien seme alabek euskeraz ikasiko zutela. Eta garai horretan ez zegoen ikastolarik D ereduan, baino haiek hori nahi zuten, eta elkartu ziren guraso desberdinak. Nire gurasoak etorri ziren Bilbotik, baino zeuden Asturiasetik zetozena, Ciudad Real, Burgos, jende asko zetorren kanpotik, baino nahi horrekin, ez? Eta sortu zuten gure toki eder ikastola. Nik gogoratzen dut gure haurtzaroa burrukan guk sortu genuen halako ekosistema txiki bat, eta orduan gu ikastolara eramaten gintuzten bezala, ikastolara jun, baina euskaraz. Orduan gure gurasoek ez egiten euskaraz, ez ziguten ulertzen, baina haiek nahi zuten guk hola egitea. Orduan zan egoera pixkat berezia. Eta ikastola zan, hori ekosistema moduko bat, hasiera batean gurasoak izan ziren irakasle, inkluso irakasleak lortu genituenean batzu euskaraz, hau oso aipagarria da, garbitzaileak, Eusko Jaurlaritzak ekartzen zizkigun erdaldunak, eta hori ere etzan nola nahi. Orduan, juten ginean, zabor poltsekin Eusko Jaurlaritzara eskatzera garbitzaileak ere euskaldunak. Gu nahi genuen, D ereduak. Gu genuen euskan hor 6-7 urte, guretzako hola zetorren asuntoa, baino bizi izan genuen azan, klaseak euskaraz, ikastola euskaraz, eta gero extraeskolarrak ere bai, ziren pilota, euskal dantzak, juten ginela dantza egitera beste herrietara, erakustea, igandetan mendia, ez gu ginen alako ekosistema txiki bat, udalekuak ere bai, udalekuak Tolosako Parez Iganda ikastolarekin eta Iruñako Laskorain ikastolarekin egiten ginen alako tanden bat. Eta gero, batez ere euskararekin lotuta ere bai, gogoratzen eta asko, korrikaz etorrela edo araba euskaraz, kilometroak, ibilaldia, Nafarroinez, Herri Urrats, beti izan gu aragoaz, gure txosna jartzera, gure ekarpena ez, izozkiak saltzea gu geu, sortzi urtekin, tiketak saldu eta ez, nik hola gogoratzen dut nire haurtzaroa. Balaxe, eta ikusten duzu, garai hartan akaso, korrikan, parte hartzen zuen jendarte zati askoz murritzagoa zen, eta azken hamarkadetan hizkuntzak akaso izan dualako garapen bat edota aitortza bat, eta gaur egun gutxi dira korrikatik kanpo geratzen direnak, honek ere zer esan eman dugunotan, baina gaur egun gutxik kokatzen du bere burua korrikatik kanpo, eta hori zerbaiten seinale ere bada, naiz eta ez den nahikoa inondik inora, gozain Gasteiz-Aldera, eta aipatzen genizuen bezalaxe, hainbat dira ikastetxeak, guraso, ikasle, langile, zer esan, ez du mugarik eta Izaskun Urkijoak aipatzen zigun, ez da? Ez da soilik euskaraz dakiena, baizik eta euskaraz bizitzeko aukera hori eskaini nahi dena gutxienez bere seme alabei, ez da? Hori baina eskuzabalo horik uste dut, ez dagoela guraso batzuen aldetik behintzat. Olaineko txakean, ez irri ez mirri, gorputzen epelean. Horrekigu alekin handia egiten abizaretela lanean, ere euskaraz aritzeko ez da? Ostea zurea, eman bostekoa, izan dadin gurea. Ikasten bazabirua egin gurekin, elkarruletu aztekin eta ekin. Hizkuntzak ikastera bagoaz kanbora. Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Izateaz, bai! Bueno, zera gotxalo zaparra, horrela bai, burukote,
Urkide ikastetxeko guraso, ikasle, erdialdean da Gasteizen korrika, eta ze jendetza den une honetan, egia esan da, irudi unkigarriak zalantzari gabe, Gasteiz alde honetan baina, Arabako ingurumari ere dezentekoa izan du korrikak, eta Mugaldeko inguru asko zeharkatu ditu, baita Burgos bera ere. Aitor, zein izan da azken orduetako bilakaera hau? Ze askotan, Araba urrunean egongo balitz bezala, aparteko herrialde bat bezala ikusi, baina orentxe aipatu dizaskunek, Bilbotik Gasteiz aldera joan ziren langileen semalabak dira beraiek, nola joan da korrika azken orduetan? Adibidez, Aiaraldean sartu baino lehen, igara da Burgosetik, hor, Burgosen gainera badago jendea aldarrikatzen duena euskara, eta badago bere sartzenegatik gertu dago beti emakume bat txokolatea eskaintzen duena korrikan parte hartzen dutenei, eta bai, ez bakarrik Burgos, jakina, Araba bete-betean sartu da Jaran, Laudion, Amurrion, eta bidean ere sartu da gure eskualdean kasu, adibidez, sartu da Orozkon, sartu da ere Arrankudea Gazoien, eta sartu da Arakaldon. Orduan Gasteizera heldu arte zerkatu ditu lurralde historiko dezente. Eta lan asko izan duzue? Lan asko izan, bai. Bai, baina nik aitortu behar dut, nik guraso naizenez, uste dut amnistiatu nautela gau ez lan egitearen aldetik, eta galdu dut, alde polita dela zuzenekoa, jendea ikustea, eta baina egin dute lan apur bat zikinagoa dena, argazkiak eta bideoak igo lankideek atzeren hartzen zuten bitartea. Karo, ekesan zipoia dut. Horixe, Aiaraldeatik Aitor Aspuruk bertako lekukotza dakarkigu eta azenolako lana egin duten gainera azken orduotan, ze hene bada, zeinen luze eta zabala den, baita Araba ere, eta akaso hiriguneak markatzen du, Gasteizek markatzen du, populazioaren zati handia bertan da, baina Araba asko ditu eta baina horren berri ere, Aitorrekin gaur ere, izango du zalantzari gabe. Goazen, erdialdera, abokatuen txanda ere bada, eta baita Arabako Foru Administrazioko langileena ere, ikusten duzue, parte hartzea, anitza eta esparru guztietakoa beste behin ere. Arabako abokatuen elkargo horretxua eta Foru Administrazioko langileak. Tipitapa, tipitapa! Korrika! Euskara gara Iargirik gabe Marean gora Nola bezela Maitasun eskutiz baten bide luzea Ibertitan mende baldera Junkeraren fandando berri bat bezala Bidaia berri bat emila Hori neskak gozatu. Tipi-tapa, tipi-tapa. Tipi-tapa, tipi-tapa. Aitor Aspururekin ari ginen, bidali lan berezietan jarri dugu Arabako eskualde hainbaten ahotsetan, naiz eta Aiaraldetik etorri. Irudi batzuk ekarri dizkizuegu izan ere azken orduek askorako eman dute. Irudi esan dezagun nahiko zinematografikoak ere ikusi ditugu zaldi gainean ikurrina eta guzti. Hau okerrezpanago gaurreko eguneko argazkietako bat izan da, ez dakit ikus genezaken, lankide jarriko izkiguten hortxe ikusten dituzue.
Arabak utzi dizkegu halako parada ederrak zer iruditzen zaizue? Bueno, Arabako western. Bai, ez da? Araba edo boize izan daiteken ez. Hori badakizu, euskal diaspora, ez da? Ez bada, armonik ez badago. Bai, esan da ikusgarria izan da, hori bat izan da. Beste bat jarri ekarreko dizuet, Barazarreko irudiak ere badauzkagu, izan ere gaur gorabera dezente eta latitudeak ere izan ditu. Ikusi korrikako ez zenolako lanek izan dituzten, eta beste bat ere bai badugu Gopegi aldekoa baita ere, Barazarreko aldapagora aparte, eta ikusten duzu, dantzan ere ibili direla, Gopegi aldean, hau ederra izan da, eta eskola txikien aldarria ere izan da gaurko egunean zehar, aipatzen zenuten ez da, ikastolek edo goain lau eta marka da atzera eginda, ikastolek egindako lan hori, eskola txikiek ere mantentzen dute, ez? Halako izaera bat, eta azken batean eskualdeetan eta herri txikietan euskarazko irakaskuntza hori eta tokian tokiko espiritu hori bermatzeko, biziarazteko, euskara garela arnasgune ere izateko, hori eskola txikiek ere bermatzen dute eta alakoxe irudiak izan ditugu. Baditut beste batzuk, baina gerorak utziko ditugu izaskun ere galdetu nahi dudalakoneko ikusi ditugu baita meme zinematografikoak ere, hori gerorako utziko dugu. Gozen Gasteiz aldera Mendizorrotzan dabilelako korrika une honetan. Aupa Arabako euskal pilota gora zuen! Bateta bat bidea! Bazen korrika marrei zerika! Bateta bat amaikaz pilota nere euskaraz, ez da? Bateta bat bidea! Bazen korrika marrei zerika! Bateta bat amaikaz pilota euskaraz! Eta orain pilota federaziokoak, Arabako Euskal Pilota Elkarteko gazteak ikus ditzakegu eta ze pozik eta gainera behar den bezala. Galtza zuriz eta pilota jantzi fundamentuzkoz, neska mutil, hortxe lekukoa eskuan daramatela. Zuzenekoaren kontuak dira hauek badakizue, hiriguneetan sarearen festa nahiko konplexua izaten delako edozein kasutan hementxe gaituzue, ez zarete libratuko ez, eta aipatzen genizuen bezalaxe, baditugu irudi zinematografiko batzuk gordeta, ezagit lankidek eskura badituzten, eta meme hori ikusteko aukera dugun izan ere korrikak askorako eman du. Deskubritu dut korrika highlights izeneko kontu bat badela Instagramen, denetik aurkitu dut, egia da ni ez naiz erorketa zalea, ez dute gogoko erorketa horiek behin eta berriz ikustekoa, horretarako jakas bezalako fenomenoak egon badaude, baina bestelako bitxikeria asko ikusi ditugu eta hau da, esate baterako, ekarri nahi izan dizugun horietako bat, ez dakit eskura dugun, Eraztunen Jauna eta korrikaren arteko fusioa. Korrika! Kimikapa! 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 Ba, ikusten duzue, pilota zaleak korrikari direla eta Izaskun Urkijori galdetzen genion, ezta? Halako gaur egun gauza asko egin daitezke, sare sozialak izugarrizko erakusleio dira, eta ongi etorria euskaraz ekoitzetako izan memegintza, izan ikusentzunezkoetako halako gauza eder eta bitxi, eta sortzaileak ere sortzeko gaitasuna dutenena. Akaso, Eraztunen Jaunaren produzio baten adinakora iritsiko zarete, errementaritik iratira pasa ginen, iratitik gauara beste gauz askore egin dituzue badakit, Urkixo Alixo Tarrok zen oraino eraman nahi duzue, Arabako industria, ez dugu esango euskal zinema industria, Arabako zinema industria noraino eramateko erronka izan dezakegu? Bueno, oraingoz badakagu hurrengo Paulen pelikula, proiektua, eta bueno, orgoaz, pausuz, baino bai, zeratik ez. Hola, prozio, zer egitea. Horko faltagatik ez da izan. Horko faltagatik. Bueno, eta gogo faltagatik ez da ere, orduan, bai, ez gaude hain urruti, ez gaude hain urruti.
ikusten duzu Aitorrek aipatzen dio Eraztunen Jauneko meme gintza horri segida emanez, horkorik ez dela falta. Ikusteke, beraz, edozein kasutan, zinemagintzak euskaraz eta Euskal Herrian ekoitzi eta kokatutako leyenda horiek pantailan dira eramateak, jabetzen zarete, ze nolako garrantzia duen, ze misio garrantzitsu izan duzuen eta daukazuen eskuartean? Nik azkeneko egunetan ikuste dituzuna nolako irudiak eta entzuten da, ez? Ze politak zareten, ze polita esaten dezuena, ez? Eta batzutan pentsatu dezakezu, jo, ze pompoxo edo, ez? Hainbeste esatea, ze politak zareten, ez, entzuten da, ez? Eta nik pentsatzen hon, ze guai, eske hainbeste behar dugu hori, hainbeste behar dugu guk geuk entzutea gure buruari, ze polita esaten dezuen hori, ze politak zarete, eske, zenbat aldiz jaso dugu ideia hori euskalduna izatea dela, itxusia izatea, edo euskaraz hitz egitea dela galtzaileen hizkuntza, ez? Ez dezu lortuko ez, ze egingo dezu, ze lortuko dezu zure seme-alabak ikastola batera eraman da. Hola, esklusioa edo, ez? Eta, pues ez. Guk egiten ditugu pelikulak euskaraz eta mundu mailan ikusten dira, eta, de hecho, jendeari gustatzen zaio mundu mailan euskarak ematen dion tekstura hori, berezko identitate propio hori, eta hori hola da. Orduan, pues, ezarri zaizkigun konplexuak kanpotik, ez? Beti ez ezagunarekiko dagoen beldur hori, o zapaltze nahi hori, eta bueno, noski, ze politak zareten, garen, eta ze polita entzutea euskaraz hitz egiten. Balaxe, ikusten duzu, Izasko Nurkijok esan digun bezalaxe, bagenekien, baina autobideak behar ditu eta errepide txipiak behar ditu gure hizkuntzak euskara gara, baina horretarako errepideak eta nondik ibilire beharrezko dugu, eta korrikak hori zuzen ere horixe zabaltzen du, eta errepide horiek zabaltzea eta betetzea da helburua gaur Gasteizko gau eder honetan. Euskal Herriko Unibertsitatearena da adibide horietako bat, honezkero ez da EHUPV, baizik eta EHU eta punto. Gaztelaniaz idatzitakoan ere, Euskal Herriko Unibertsitatea izango delako, hemen, han, edota edonon, hori delako izen bakar, eta ofizial. Akaso hori ere, bada aurrekari bat, izan bedi, eta horretan ere aitortza noski baietz, Euskal Herrian hain garrantzitsua den erakunde eta instituzioa den Euskal Herriko Unibertsitateari. Eta bagoaz Gasteizko errepide horretara, oker ez pagara, Udane Arbeo lankidea bertan delako, zuzenean sartzeko prest, Udane aurrera. Gasteizen sartu da 9. egunaria ospatzen, eta jendetza ikusten dugu izugarrizko uholde handia euskararen alde, euskara gara aurreko leloa, eta horrein EHU hartu berri du 2029 lekuko hartzea. Euskara ikasteko aldarria egiten dute hemendik, Euskal Herrian euskaraz, ikasi nahi dugula unibertsitateetan eta unibertsitate publikoan euskaraz ikasteko aukera badagoela ari dira lehen. Eta ikusten duzu, zuzeneko seinale horrek gora berak izaten dituela, eta Gasteizko Mendizorrotza auzoan segituko du korrikak, eta zuzen-zuzenen eskaintzen ari gatzaizuen kontakizun honetan, esango dizuegu, datozen lekuko hartzeak ere izango direla, aipagarriak, eta Aldezarreko kale horietan ere ikusi ditugun esate baterako lehen, aleako lankideak ere nola iragarri duten maldan gora izan dela euren egokitutako txanda hori eta laguntza ere beharko zutela, tira, Gasteizko gorabehera horiek zer ikusi eta kontatu ere utziko digute, eta esango dizugu, datozen lekuko horietan izango direla besteak beste, zer esan, Martxoak 3ko plataformako kideak, sindikatuak, ikastetxeak, eta baita Zeledon elkartea ere, Gasteiztarrek nik esango nuke luze zabalean parte hartuko dutela,
Raul, enbidia pixka bat akaso, bertan ez egoteko, zuzenekoa segitzea hobe izaten da, hemen gusto kontuak ere badira, Bai. Gero eta jende gehiago ikusten dut, pantailaz bestalde horrek ere, kezka puntua sortzen dit, baina zer ikusia eskaintzen du, 24 orduko etengabeko honek. Bai. Ni berez banaiz gehiago tabernan trago bat hartzearen aldekoagoa, korrika egitekoa, baina, bueno. Bai, gainera... Ez zara bakarra. Bai, badakit. Bai, zara bakarra. Badakit eta horrek ez dakit konsolatzen hauen, baina... Bueno, bagara, komunitate bat gara, eta euskal komunitate bat gehiago, ez da? Betxonek imaginatzen dut, horren momentu honetan, ze justu ere alea aipatu duzula, alearen kilometroa ere bada gurea Izaskun Arrue kulturgunearena, eta baita geu elkartearena. Orduan, hiruron artean eramango dara lekukoa, eta ni orain momentu honetan egongo nintzateke iakan trago bat hartzen, ze horre DJak eta horrela jarri izan ditugu korrik aurre edo festan. Eta bai, ziur askiri horre egongo nintzateke kaina batekin. Luzapen ariketak. Hori da, beroketa deitu diogu horri. Zer zeinen, Aitor, aurre ariketa horiek, zerri buruz ari zinen, konta guzu? Beroketa ariketa batzuk egiten. Bakoitzak egiten ditu bereak. Beste batzuek nahiago dute holan giharrak luzatu, beste batzuek agian besoa luzatu. Balaxe, osasun langileen txanda, Gasteizko, erizaintzako, eskolako ikasleak eta pozarren ikusten ditugunak, guazen Gasteiz aldera. Tipitapa, tipitapa! Korrika! Tipitapa, tipitapa! Eskuak altxatu zera orakiak, eskuak batu zera ekiak, eskuak naztu zabaldua. Apairukote! Gasteizen ere euskaraz, Gasteizen ere euskaraz! Gozatu, oso ederra da, zuek horrela gozatzen ikustea, astindu lekuko hori arrotasunez. Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eskua gora kuadrilla! Gora Gasteiz euskalduna! Egin tokia pankartari mesedez, hori da. Izugarria da, atzean daukazuen jendetza, flipatuko zenukete. Zue begiratu aurrera, entzuleko horri eta gozatu! Tipi-tapa, tipi-tapa! Instagrameko korrika highlights horretan erizaintzako ikasleek arrasto utzi dutela, hortan ez dago zalantzarik, hiruen arteko azten olako emozioa ez da gutxiagorakora ez. Eta Gasteizko kale hauetan honezkero horarizu batera euskalduntzenen txanda eta atzean korrika honezkero zabal ikusten dugu. Gasteizko aldezarreko kaleetan izaten dira bitxikeriak korrikari dagokionean aurre eta ondorengo beroketa lanez aparte, Raul, zer espero da gaur gauean Gasteizen, zer egosiko da korrikaren aitzakia eder honekin? Imaginatzen dut urtero gertatzen dena, edo bi urtero gertatzen dena, ez? Aurretik giro galanta, gaurko programazioa ikusita,
bastante flipantea da, auzo guztietan egon izan dira, eta egongo dira jarduera desberdinak, eta gero, horre alde zaharrean egoten den giroa, eta batez ere, kutsi galeko zati hori beti izaten da, ez oso unkigarria edo, ez? Aipagarria da, azkeneko 2 hilabetetan egon diren hainbeste ekintza, kontzertu, hainbeste gauza, eta ja gaur da azkeneko kolofoia, ez? Egun osoan egon dira gauza pila bat, auzoetan, eta... Beraz, espero dezakegu gorko kolofoia, ederra izango dela, egia da, korrika batzordek izugarrizko lana egiten dutela, egitaraua antolatu bakarrik ez lekukoen antolaketa proposamenak, diru bilketa, ez dugu aztuko, korrikak dirua biltzeko helburua duela, misioa duela, eta bide horretan, gaur, akaso gaurko gaua belaunaldi gazte hauek gozatuko dutena izango da. Akaso, zuek ere oroitzapen onak izango dituzu, ez? Korrikako gaualdienak, ez dituzue kontatu behar ez direnak kontatu behar, baina oroitzapenak nostalgia ederra uzten du, zapore ederra uzten du korrikak zentzu denetan. Ez dakat oroitzapen handirik, bai egunekoa, kaso, korrika, elkartu, eta hori gero ja gauean, izaten da, jai giro oso potentea eta oso polita. Zein esango zenukete, zuen gazte izaten segitzen dugu, hori ez dugu bukatuko gure buruari, orain gutxi jakin dut, gazteentzako ustez sortzen diren edabide gero eta gehiagok dutela 40-50 urte arteko target bezala, beraz horri eutxiko diogu, interes propioz, alde zaharreko edo Gasteizko zein gune iruditzen zaizue euskararen gordailu izatea lortu dutenak, gazte jendearen eta belaunaldi berrientzako izan direla alako, ez dakite, gosteko momentuak, euskaraz bizitzekoak, euskaraz jaia egitekoak, identifikatzen dituzue zeintzuk izan dira zuentzako oso referentziazkoak? Niretzako batez ere alde zaharra, gaztetxea, Labedi irratia, batez ere alako espazioak, tabernak ere bai, alde zaharreko tabernak. Eta gainera, horiek ere diote, prozesu bat izan da, esan nahi dute, igual duela 40 urte, Gasteizen Alabedik edo gaztetxeak edo islatuko zuen Gasteizko egoera berak, ez? Galdur asko eta bar, eta horrekin ere, obviamente, apostu bat egon izan da Gasteizko kolektiboen aldetik, eta euskararen bizipen horretan nik uste dute, gaztetxeak Alabedik, kriston lan egin izan dutela, ez? Eta inkluso gaur egun, auzoetan entzuten da euskara. Zabalgana batean auzo berria, Salburua beste auzo berri bat Lakua, ez? Olako auzotan entzuten da jende gazte asko bizi da, seme-alaba gaztetxoekin eta euskara entzuten da. Gasteiz hiri euskalduna dela esan genezake? Bai, dudari gabe. Duela hamarkada batzuk Gasteiz hiri euskalduna zen? Duela hamarkada batzu Gasteizen etzan entzuten euskara. Gutxikiak ginenean, zan alako burbuja bat ikastola, bertan egiten genuen euskara, autu bat zalako, baina gero kalean edo zein tokitan zan erdara. Eta hola zan. Eta hori junda aldatzen, kriston lana egin da, zen lana izan da, apostua, eta gaur egun hiri euskalduna da. Benik goraipatuko nuke baita alde zaharreko kasuan, baita horre umeekin eta gaztetxoekin murgiltzen diren bai kolektiboak eta bai, adibidez, Ramon Bajo eskolako guraso elkarteak hor kriston lan egin zuen, Ramon Bajo duela, ez dakitzen bat, 20 urte, bai, hortik bazana ereduko eskola bat, oso, nola esango nuke, oso ikaslego bereziarekin edo nolabait esateko, eta iaia geto bat zen, eta horre alde zaharreko guraso batzuk hartu zuten horko zera, eta gaur egun bada euskaraz aritzen dira horre dauden ikasleak, askoz, duela 20 urte baina askoz anitzagoa da eskola bera, eta hor inguruan ere dagoen goian elkartea eta bar, ustut kriston lana egiten ari direla, batez ere, alde zaharreko nolabaiteko errealitateari ere egokituta, ez? Alde zaharrean ustut badala
emigranten kopuru ostut badela euneko 15-20 hirian, baino asko handiagoa, eta hor lortzen ari dena, eta zenolako kohesioa lortzen ari den, iruditzen zait oso goraipatzekoa. Duela ez asko, Gasteizko Alde Zaharretik ibiltzeko paradera izan nuen lanpuntuak tarteko, eta Raulek aipatutako ere, neure begiekin ere antzeman ahal izan nuen, eta begia esan da, benetan esperimentu interesgarria eta eredugarri ere esan genezake badela. Edozein kasutan, Gasteizko hiriburu gune horrek agintzen du, hein handi batean, bailaretan baina, Aitor, nola bizi izan da azken urteotako garapen hau, ze egia da, ingurune batzutan industriak markatu duela asko garapena baita ere, baina hiriburutik hain urrun, edo hiriburuetatik hain urrun, zer nola bizi izan da kontua esate baterako aiaraldean. Euskararen esan dezagun berreskurapen edo bizirik mantentze horretan zeintzuk izan dira, edo hiritarren edo herritarren aldetik alde aktibo horiek, edo sujetu komunitarioak, sortu izan dituze proiektu hainbat, zen izan da pixka bat ibilbidea? Bueno, nik uste dut badaudela kutsatzeko puntu ezberdinak, ez? Guk aiaraldean sortu genuen edabidea, gero etorri zen faktoria bera, opor bat saiatzeko errealitatea euskaraz kontatzetik, errealitatea bera euskaraz sortzeko, eta gero badaude jakine euskaltegiak, badaude esaterako eskolak izan ikastolak edo eskola publikoak, badaude hor nolabait geruz kutsatzaileak, badaude nola ez, elkarteak, euskalgintza kontseilua, gero badaude elkarte ezberdinak, pilota elkarteak, dantza elkarte, badago hor. Eta gero, nik uste dut beste kasu batzuetan eraldaketa ere ikusi dela, ez? Agian lehen jarduerak ia eguneko unean gazteraz egiten ziren, esango dut adibidez Orbeko etxea, eta orain badaude jarduerak euskaraz, gaztetxe berria, badago zorionez, eta administrazioko langileak, badaude kutsatzeko ertz ezberdinak. Eta Aitorrek aipatzen duenean kutsatzeari buruz ari da euskalduntze horretan aurrera egiteko aukerei dagokinan hainbat geruza. Gasteiz aldera goaz, hain zuzen ere, eta une honetan Adurtza inguruan, zer esan, Euskal Eskola Publikoaz arro ekimenaren lekukoa dela une honetan, aipatu ditugu ikastolak, egunotan, hiriburuetako zuzenekoetan, gau eskolak ere aipatu izan ditugu, alfabetatze eta euskalduntzearen bide horretan, euskaltegietako irakaslek, Raul ere gaur mailaren bueltan dugu, baina belaunaldiz zenbat eta zenbat jendek egin duen ahalegin hori, Euskal Eskola Publikoa euskalduna izatearen garrantzia ere, azken urteetan bada erdigunean dagoen kontu bat, eta ez da bai da oso interesgarriak eragin dituena gainera, ez da ez une honetan garrantzitsuena, ze eredu motaren alde baizik eta Euskal Eskola Publikoa dena euskalduna eta bertakoa izatea, ez? Eta bide horretan, aizue, zer esan, integrazioak, kohesioak eta inor errepidaren bazterrean ez uste hori, gaur korrikan lekuko dela eta ze poza, ze zoriona lekuko eskuetan eramatean. Zer ematen du lekukorrek? Kriston emozioa baiet. Bai. Ondo zaindu behar dugu lekukoa, dugora itxileari, ez du sekretu horrekin bai. Badakizu da bestia Gasteiz. Eskutik baten bide luzea, Xiberukikan mende bandera. Bueno, eta ekialdetik zatozte zuek ez da, kuadrilla? Ongi etorri korrikara! Papa Marta. Ia, kolatuko dugu, hau. Hori da, pankarta aurrera, gainatu bakatzera eskerrik asko. Lekukoa, gero pankarta, eta gero zuek, ez ba, signora Ikasbide ikastolaren txanda eta Ekialdea Institutoko bigarren hezkuntzako ikastetxearen lekuko txanda dago eta aipatzen genuen, ez? Izaskun, zenolako garrantzia duen korrikak aurkezten duen irudia, ez? Ez da hizkuntza soile baizik eta hizkuntzak ze komunitate ezagarritu, marraztu eta islatzen duen, ez? Eta hau bada, ez?
Bai, Gazteizek dakan gauza bat da elkartasunean eredugarria dela. Nik uste ja bere historian hori dakarrela. Euskararen aldetik ere, historikoki edo azkeneko hamarkadetan, 30-40 azkeneko urtetan, Euskaldunak gutxi zirenez, elkartzen ziren, ebai, beste kolektibo ere txiki batzuekin, ez? Adibidez, gogoratzen dut, insumisoekin, feministekin, mendiaren maitaleekin, internazionalistak, ez? Euskal Herrian euskaraz, azkenean kolektibo txikiak ziren eta haien artean egiten zuten elkartasun hori sortu. Eta batzu igualetzien euskaldunak, baino hor sortzen zen euskararekiko ere interes bat edo grina. Eta horrek, eta irudi hauetan ere ikusten duguna, eta beste hainbat aspektutan, ez? Gazteizek dakala hori, ez? Laguntzearen joera hori. Araba, zazpigarren alaba, beti azkena utzi dana, azkenean berak egin behar du, bere modura, bertan dauden artean elkar lagundu. Eta hori da ez, azken baten elkartasuna, hizkuntza hori ere bada horretarako tresna, Aitor, nola ikusten duzu? Nik, hemen badago eztabaida endemiko bat, euskara septikoa izan beharko litzatekeela guztiona izateko, edo, ikusten dut, egiten dugun bidea dela, euskara izan behar dela, nahi dugun munduaren parte bat, eta parte garrantzitsua. Eta zentzu horretan nik aipatu nahiko nuke gaur, adibidez Laudionen lekukoa eraman duen taldeetako bat izan da Ondo Etorri. Eta Ondo Etorriko, kilometro ez da izan, ze justo herrigunean ez da kilometro bat, baina nor laguntzen du talde honek, kale egoeran dauden pertsona horiek kriminalizatuak, ikusezinak direnak, eta korrika da eremu bakarretako bat, non atera daitezkeen kalera eta babestua sentitu eta ikusgarri izan, eta nik uste dut hori dela landu behar dugun bidea, ez? Benetan kohesioa eskainiko duen hizkuntza bat, hizkuntz eraldatzailea eta kutsatzailea. Horrek aipatu dena, benetan interesgarria da, hain zuzen ere. Egia esan da, aitortuko dizuegu, orain arte alako berririk ez dela izan, egia da, integrazioan lanean ari diren elkarte eta norbanakoek lekukoa parte hartzeko modu gisa baliatzea normala, ohikoa izan dela, baina kale gorrian dagoen jendea gehiegitan geratzen da errepide bazter horretan, zoritxarrez ikusezin ere delako. Kale egoeran egoteak hori ere baduelako ez da, kasi izena bizenik ez izatea, eta zuzeu ere zaren hori desagertze bidean izatea, eta korrikak aipatu den bezala Aitorrek, Laudian hori egin badu, Ondo Etorri ekimenak hori islatu badu, egia esan da, hemendik ere, zorionak, eta izan dadila lan hori gehiago eta toki gehiagotan noski. Aurrean orbera bezela libre izatea. Bueno, Padilla, gaurko kilometradaren ostean nire proposamena honako hau da. Gaurko herrika, gauean ospatu, bihar agujetak, descansito eta igandean denak bai ala bai, Bilbora, bai, aitzakiarik ez dago. Bihar agujetako dituzue, bihar pasako dira. Iganderako denak Bilbo, bai? Zistarik ez hemen ez inonez, libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi, eraso sexistarik ez dan ezazu gozen, bizitzan beldurrik ez. Gora araba euskalduna. Araban ere euskaraz! Araban ere euskaraz! Bizitzan beldurrik ez. Bueno, Padilla, eta korrikaren ibilbide handia egina dugu jada, eta Arabako herri eta errepide asko igaro ditugu, eta ikusten ari gara nola den gero eta euskaldunagoa, euskaltzaleagoa.
eta herrietan, eta herri horiek bizirik mantentzeko egiten duzuen lanagatik da. Beraz, segi horrela. Eta hemen txagabiltza ikusten duzu zerrendari begira, nortzuk, 2-6-4 kilometroan salburuan nortzuk ariote dira, Araba Bizirik eta Errekalde horrek elkarbanatutako lekuko kilometroa dau, eta ari ginen begira, ea ze irudikatzen duen kutxa beltz horrek, eta, kutxa beltz edo hainbat irudi ezberdin ekarri dituzte, tira, bakizue, aldarrekapena, era ezberdinetan ekartzeko gaitasun izugarria duela jendeak, eta kasu honetan, mozor horik ere zaigu falta, guazen gertuago ikustera, salburuako kilometro honetan zer den iragartzen ari direna. Artepanen txanda iritsi da, ezta? Eskerrik asko, korrika besteagatik, Gasteiztarrak euskaraz hartatzeagatik, bai? Araba Bizirik eta Errekalde horreko mozorro horien ondotik, oker ez pagara langileen txanda ere bada, okinen txanda, eguneroko ogi hori, norbere etxe, zein toki askotan egon alizateko goizaldean ordu txikietan lanean aritzen diren langileak dira, eta hauek ere ez diote uko egin, eta korrikaren parte noski baietz, gaurko Gasteizko gau honetan. Nagora salburua euskalduna, zepolitaren salburuatik ibiltzea, eta gero zeta euskara gehiago entzutea. Aipatzen zenuen izaz, okin gintza, artisau lan hori badela, ezta? Batzurentzako akaso deigarri izan daitekena. Alternatiba, ez, hola pixkat, barre artean, Paulek, nire nebak batzutan esan izan du, nik ezin badet nahi ditudan pelikulak egin, publizidadea egin baino, ez, publia edo, ez, beste zea batzu egin baino, nahiago dut okina sartu. Lan gogorra delako, ez da? Akaso? Egia esan, beti pentsatu izan dut, okin lan hori, gauez lan egitea egokitu zait, kazetari gisa, industrian ere gaueko txanda asko daude, baina aitortuko dizuet, bizi osoa ordutegi horretan lanean aritzea, merezimendu osoz, aitortza ere zortzaiela, zalantzarik ez. Eta ikusten dugu, honezkero, langileak ere korrika gora eta bera badabiltzala, bakizue furgoneta horietako korrikako langileak gabe ez litzatekeela korrika ere posible izango, eta gaurko gau honetan badakigu elkartasun keinurik ere ez dela faltako, besteak beste Palestinarekin elkartasun ere izango delako, eta beste hainbat eragilek ere hartuko dutelako lekukoa Gasteiz alde honetan. Eta salburuako biribilgune honetatik aurrera bagoaz, atzerapen zertxo baitekin dijoa korrika, hori ere gora ekarriko dizuegu, baina ordu laurden buelta horretan, lasai korrika alduko zaizu eta. Eskerrik asko Artepa, beste behin ere! Bueno, eta Errekabarri, hezkuntza komunitatea, ongi etorri 24. korrikara! Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Bai, eta astindu! Euskaraz, ari den komunitate baten, bide izatearen arrotasunaz gozatu! Gora salburuako eskola euskalduna! Eskerrik asko Errekabarri eta salburua, benetan! Zelako lan egiten duzuen! Bueno, eta hemen bi belaunaldi, ez da? Lokukorren, elkartuta, euskaraz, zorionak eta di batzuek egiten duzuen lanagatik. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Kaixo berriz ere, eta ari ginen begira ze ikur izango ote diren, une honetan eskuartean dituztenak, eta gerturatu nahian Aitor, zuk zer ikusten duzu, afitxa horietan? Bizirikekoak direla. Gainera, aste honetan, Araba Bizirikek aurkeztu ditu alegazioak Solariako proiektuaren kontra, eta berez
bi zentral fotovoltaiko lotzeko autopista elektrikoa ditzen zaiona, eta bueno, sekulako kontrako mugimendua dago Araban, ez bakarrik Araban, baina Araba oso sentibera da naturarei dagokionez, herri txiki asko daude eta oso kaltetua. Araba, akaso, ez delako soilik Gasteiz edo hiriburu berde bat behar, ez? Arabak berde izaten segi dezan, ze bestela askotan tentazioa handia eskaintzen du, oraindik ere esplotatzeke dagoen inguruari etekin gehiago ateratzak, ez da? Eta nik azpimarratuko nuke ez dela bakarrik honekin, egon ziren ere aurreko plan eolikoekin, egon zen ere beste plataforma oso potentea, egon dira ere frackingaren aurkako borrokaren bihotza Araba zen ere, Aiaraldea barne ere, eta nik uste dut, Araba oso ikusezina dela gauza askotan, demografikoki gutxi garelako, baina jende hori oso errotuta dago euren administrazio batzarretan, euren herrietan, eta bueno, da beste adibide bat. Aipatzen ari gatzaizkizue, Araba bizirikena fetxa horien arira, Arabak hamarkada ezberdinetan, garai ezberdinetan, proiektu ez onuragarri horien aurrean kritika bakarrik ez kalera ateratzeko ahalmena izan duela, eta akaso historiak berak ere bide hori ere aurrera ekarri duelako. Martxoak 3ko lekuko ere izango dugu laster, tira, hainbat dira, historiako pasarte ezberdinak, ekimen ezberdinak, Gasteiz eta Araba hobe kohesionatuko eta justuago horren bidean arabarrek eta gasteizarrek egindakoaren lekuko hain zuzen ere. Euskara! Gugara! Euskara! No paso de cuadrilla. Genozidioaren aurrean, aurrera Palestina. Genozidioaren aurrean, aurrera Palestina. Oren guztioko juka, askatu Palestina. Ikusten ditugu, uraren agentzia, alokabide, administrazio publikoetako langileak dira hain zuzen ere, zerbitzu guztiak beharrezkoak izaten direlako eta euskaraz noski baten batek hori baldintzatu nahi baldin badu ere, izan ere, hainbat dira, auzitegietan hori baldintzatzera iristeko aukera hori tentaziotzat hartu dutenak dira. Ikusteke, oldarraldi horiek frenatzeko gaitasuna ote dugun, edo zein kasutan Araba bizirik eta Arabako ezakit duai berezi horiek aipatzen ari ginen, ingurunea, naturgunea eta batez ere basoak herri txikiek osatutako Araba horren ingurune hori babestu eta zaintzea eta mendiak garbi mantentzea zeinen garrantzitsua den, Raul. Zuk pixka bat hortik aipatzen zenigun, akaso zerikusiare baduela kontzientziazio horrek eguneroko auzolan eta ardura horiek ere indarran segitzen dutelako, oso gaur egongoak direlako? Bai, azkenean urtero, lako herri txikietan urtero tokatzen da mendia zaintzea, zuri emate eskizute ez dakizen basu gaitz, horiek moztu, gero garbitu mendia eta bar, eta nik uste, azkenean bada, denbora asko egin izan den jarduera, eta nik uste horrek zehozer usten duela, generazio hori egin behar izateak, eta hori mendiak komunitarioak izatea, ez? Ikusten duzu, une honetan emakunderen txanda dela, goazen Gasteiz aldera, emakundeko langileak dira lekukoa eskuan dutenak.
eta izen ezagunak ere aipatuko izkizugu Karmele Jaio ikusten dugulako, lekukoa pasa berri diolako lankide bati, esan da bezala Gasteizen emakunderen txanda, emakumearen Euskal Institutua, azken hamarkadetan ere, bere urratsak eman dituena, eta emakume eta gizonan arteko berdintasun horretan, gogora dezagun berdintasuna, ez dela gehiagorik eskatzen, krisi garaietan bizi da baita balio hau ere, hizkuntza ez da bakarrik arriskoan dena, oldarraldiak normalki eta faxismoaren gorakadak hainbat izaten dituzte helburu eta diana horretan zoritxarrez hizkuntza bezalaxe, badakizue balioak eta gizarte justu eta berdinzale horretan balio feministak ere badirela jo puntuan daudenak. Eta zuzeneko irudi honetan emakundeko langileak izoztuta geratu zaizkigu, edo zein kasutan segituko dugu Arabako zuzeneko honi erreparatzen eta bai, berreskuratu dugu eta goazen Salburuako zuzeneko seinalera zuzenean. Euskara! Bueno, Salburu Euskara elkartea eta Salburuako murdikide oso elkartea, eskerrik asko, korrikara gazteagatik. Eskerrik asko, gure auzoa euskaldutzeagatik, bai? Zorionak eta eskerrik asko egunez egun auzo euskaldunagoa egiten duzuen lanagatik. Ikusiko bazen dute zenbat jende dagoen lekukoren atzean korrika, zuen auzoak, zuen etxean, izugarria da beretan. Zepolita hiru eskoletako familia guztiak batzea. Korrika elkarrekin egiteko euskararen alde bai. Oiarrak kukurukuz, ozenki orkikurekuz, herri hontan zerote da. Heldu korrikari, heldu euskarari, inbiliz goitik behera, garantzatik iruñera. Gogoan dituzue, adin horretan, lekuko hartu ez dakit, baina korrikan aritzen ginenekoak, nik superheroitzat hartu izan dute korrika, eta horren kontzientzia egunotan hartu dut. Haurtzaroan, nerabezaroan, zer izan den korrika auspo hori eta Aranbizkarra eta inguruetako gaztetxoak lekukoa eskuartean eta irribarre eta poz horrekin ikusteak, aizue, etorkizuna egon badagoela, zaindu barreko etorkizuna, belaunaldi berriei
hizkuntza egoera honean utzi behar diogu, ezin da ardura guztia datorrenaren esku utzi, eta zer esan, halako argazkiek ederra dela etorkizuna, edo aukera behintzat ederra badela, horixe frogatzen digutena. Gora lekukoa kuadrilla! Bueno, eta RPK eskerrik asko. Korrika aurrera, Aranbizkarran barrena, gaueko 11 pasatxo horretan helduko da Aldezarrera, atzerapena ere badugu, beraz zer esan, 11 bueltan heldu behar bazen, pixka bat berandoxeago helduko dela, Amazuriaren enparantza inguru horietara, hori etorriko da, bien bitartean baina Udane Arbeo lankidea Gazteizko korrikako ibilgailuan bertan dijoa, zer nolako esperientzia izan da, Arabako zeharkaldi hori ere, zer moduz joan da Udane? Gazteizen aurrera jarraitzen dugu, zoramena izaten ari da, jendea asko ari da batzen, milaka eta milaka baitugu pankartaren atzetik eta espaloietan ere jende asko ari da batzen euskararen aldeko ekimen erraldoi honetara. Ikusten duzue lau karrietako errepidea zabal beteta dagoela, ez da ikusten noraino heltzen diren korrikalariak eta furgoneteroe lan handia dute, jendeak ez baitu errespetatzen, pankartaren atzetik joaten ezinbestekoa dela, zuek ere oraindik parte hartu nahi baduzue korrikan, gogoratu. Furgonetaren eta lekukoen artean ez du inorrek egon behar eta pankartaren atzetik joan behar du mundu guztiak. Hori esan da, hemen aurrerantzuak, milaka dira gaur batarriak ere korrikarekin bat egiten dutenak ikusi ditugu irakartzeak batu direla, aurreak adinekoak eta aurrerantza egina da, eragile asko gehiago hartuko dute, pixkanaka joango gara kontatu. Ikusten duzu, bertan direla Hamaika Telebistako lankideak eta euren berri emale lanak eskertu ditugu eta eskertuko ditugu datorren igande honetan, Bilbora heldu arte korrika, gaur baina Arabaren txanda eta Arabako hiriburarena, noski baietz, goazen Aranbizkarrako kalera zuzeneko irudi horien segida ematera. Ongi etorri lagun, ongi etorri korrika, Gasteizera, bai! Maialen berriz ofitan, Ebaristo Amerikan, Euskal Herrian doa, Euskal Herria korrikan, Euskal Herrian doa, Bueno, Euskal Herritan. Zaramarako bizigarri auzo elkartea eta Sahara elkartea, eskerrik asko korrika babesteagatik, bai! Eskerrik asko euskara horren ondo zaintzagatik. Tipitapa, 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 tipitapa. Mundua doa korrika, hizkuntzaren bideetan, mundua doa korrika, euskararen herrietan. Kariketan korrika, kariketan doa euskara, kariketa korrika, kariketan doa mundua, kariketan korrika, kariketan doa euskara, kariketan korrika, kariketan doa mundua. Eta zer esan, Zaramaga auzoan elkartasuna eta aldarrikapena bada auzo indartsua, aldarrikatzailea borrokalaria historikoki gainera, eta une honetan ikusten duzue Saharako ikurrak lehen lerroan ere badirela, Aitor aipatzen zenuen, nabarmentzekoa dela Saharako ordezkaritza borroka horretan, emakumeak lehen lerroan egoteko gaitasuna eta demostratu izan dutena, historikoki eta gaur ere hortxe ditugu, ez, korrika? Bai, gu, lehen ere beti lehen lerroan daude emakumezkoak, beti ematen dugu eurek antolatzen dutela jarduera publiko gehienak, ez guztiak ez esatearren.
Eta hau da, irudi bat, eta askotan gogoratzen dugu Palestina, merezi duelako, genozidio baten erdian dagoelako, baina badaude bestelako herriak, Sahararra adibidez, Trumpen eta bere aliatuen azkenengo mugimenduak nazio batuetan dela erreferenduma kentzea, erreferendum historiko hori egin behar dena, nolabait bertan bera ustea, eta horren ordez autonomia ematea Marokori nahi duen egiteko, eta badaude beste herri batzuk ere kinkalarrian errekurdua edo bestelako herriak, postekoa da ikustea korrikan ere goratzen dira. Bai, eta bizigarri elkartearen eskutik gainera, auzo elkarteari esker, auzo anitzak eta kohesionatuak eta bizigarriak eta bizirik daudenak nahi ditugulako eta noski euskaldunak, ezta? Gasteizen ere euskaraz! Etorri honak gaitetako demitzelena, zer modu zaudete? Ondo? Pankarta ekarri mesedez. Pankarta. Tipitapa, tipitapa! Ozena Gasteiz, tipitapa, tipitapa! Korrika! Tipitapa, tipitapa! Korrika! Eskerrik asko kuadrilla, euskara eta korrika babestea. Ikastetxeak, bigarren hezkuntzako institutuak, Koldo Mitxelenaren txanda da une honetan eta Zaramaga auzoan laster metro gutxi besterik ez dira falta, martxoak 3 lekukoa helduko den unea gerturatzeko, aizue, horratzekoa txinparta festa bat dela esango nuke, suzirik ere ez da falta, Haze suziak ateratzen ari diren korrikan une honetan, esan da bezala Zaramagako auzoan Koldo Mitxelenako ikasleak eta irakasleak ikusten ditugu, ezta? Badira, hiriburuetan nolabait garai bateko ezagunak diren, ez? Institutuak eta bigarren hezkuntzako zentroak azken batean auzo bateko parte izateaz gain institutuekin halako nolabaiteko erreferentzia edo nortasuna ere garatzen dugulako, ezta? Nolabait gazte garaiko, ez, lehen bizipen horiek eta auzotik haratago ere ebatzen gaituen toki bezala, ezta? Zuek gogoan dituzu institutuko garaiak, korrikarekin lotuta? Bueno, nik gogoratzen dut nola Tokieder ikastolatik sortu genuen Armentia ikastola, gaur egun dela ikastola eta institutua.
eta hor geunden gure klasean 11. Osea, Tokider ikastolatik Armentia sortzea pasa ginenean, ginen 2 klase bakarrik, lehenengo BUP eta bigarren BUP, 11 lehenengo BUPen eta 11 bigarren. Orduan, hor dan antolatzen genuen guk, ateatzen ginen bai kalera noski, olako jai egunetan. Eta alaxe, Urkijo Alijotarrek, alaxe, eurek den antolatu eta filmeak egitera iritsi gira, eurek den antolatuta goazen Zaramagaldera, bai, oraingoan bai, martxoak 3ko ordezkarien txanda da, eta atzean martxoak 3 hartako argazki esanguratsuak eta heriotzaren lekukotasun horiek, baina era berean oroimena bizirik mantentzearen ahalegin eta garaipen horren erakusleek, ezta? Hortxe ikurra ere alaxe egiten dute, ezta? Garaipenaren ikurra. Hil zituzten Juan Gabriel Rodrigo eta Vicente Anton gogoan ditugu. 50 urte geroago, egia, justizia eta erreparazioa eskatzen jarraitzen duzue. Sekulako erakustaldia egin diozue Gasteizi. Feminismotik, euskaraz, sekulako araldaketa jasandu idionek eta martxoak 3 elkarteak egin duen lanak bere aletxoa jarri du. Mila esker martxoak 3 elkartea. Gasteiz, euskaldunagoa egiten lagundu duzuelako. Jarraitu borroka horretan. Arro herri, aipatzen genuen 23. korrikan. Eta zuek, herri honen arrotasuna erakutsi duzue urte luze. Aipatzen genuen ez da izaskun, 76 hartako gertakariek nola jarraitzen duten oso bizirik eta bizirik mantentzearen ardura hori Zaramagako auzoa izan dela, herritarrak, beste asko noski baietz, Euskal Herriak asko gogoratu duen gertakari lazgarria izan delako martxoak 3, baina Zaramagako auzotarrek egindako lana eta temari eskerri izan da, ezta? Bai, hori da urteetan mantentzen den, eta itzaltzen ez den, zu bat, ezta? Bizi izan zana, 76. urtean, 2 hilabete greban eman ondoren, egun batzuk greba orokorrean, eta danak bildu zirenean eliza horretan, polizia sartuta, nola, 5 pertsona hil zituzten, zauritu pila bat, eta Sarraski bat, ezta? 5 lagunen heriotza eragin bai, beste askoren heriotzare eragiteko moduko operazioa, eta zuzenean langileen borroka eta aldarrikapen hori azpian harrapatzeko, ezta? Horregatik aipatzen genuen askotan halako kontuak normaltzat jotzen dugu, ezta? Langile eskubideak izatea, antolatu ahal izatea, manifestatu ahal izatea, Tubos Reunidoseko langileak ikusten ditugu, Mercedeseko langileak ikusi ditugu, Aitorrek aipatu dizkigun Maderas de Llodioko langileak ere bai, baina orain urte batzuk eta ez hain urrun begira zer nolako gertakariak altxa eta protesta eta kale hartzeagatik nolabaiteko eskarmentu publikoa eman nahi izan zutelako, garaiko agitari frankistek, eta horren aurrean ez dute amore eman nahi izan auzotarrek, eta belaunaldiak aurrera joan da ere, ez da ez inoiz ahaztu martxoaren 3ko egun eta lazgarriak izan ziren oso gertakariak, baina memoria hori aktibo mantendu dute eta aurrera begira ere proiektibo ere izan da martxoak 3 plataformak aurrera eraman duena. Hane Aristi entzun dugu, Korrikako forunetatik ozen eta unkituta, gasteiztar gisa, Korrikaren partaide urte luzez, forronetan urte asko indituelako eta aekan noski baietz, eta aipatzen genuen ez da gainera postekoa, ahotsa ere baduelako oraindik, ze egun guztiotan lanean jotake txandaka lan gogor horretan aritu ostean, igandean Bilbora, nola heltzen zegoen eta ziur berarekin egoteko parada daukagula, gogo bizi zaudelako, asko maite dugulako, eta zer kontatu asko izango duelako, ez da, Raul? Bai, gainera duela anerekin batera, biok sartu ginen aekan, urte berean egin genuen glotodidaktik ikastaroa, elkarrekin sartu ginen aekan,
eta elkarrekin egin genuen bere lehenengo korrika 2007 urtean, bere izan zen hori Gasteizko prentsa arduraduna eta bar, eta ni urte hartan izan nintzen Arabako arduraduna. Eta berak ordutik jarraitu izan du. Nire miresmen guztia anirentzaz pasada bat iruditzen zait. Nik uste adikzioa sortzen duela honek. Igual bai. Puntu bat... Daukagu lankide bat ere furgoneteroa dena eta oporrak bidetzen ditu... Furgonetara igotzera eta jasotzen duen energia hori gero dosifikatzera. Aitortuko dizuet, nire kasuan ere, kazetari gisa egindako korrika horiek izugarrizko oroitzapena eta arrasto utzi datela, 2G konexioarekin genituen segapoto txiki horiekin, Info7 zenolako konexioak egiten genituen, batez ere furgonetako zirkuitu batetik bera erori zitzegunean segapotoa, eta zorionez, korrikako langileak asko zeintzen gintuztenez, desmuntatu egin zuten mugikorra atera eta konexioak egiten jarraitu ahal izan genuen, teknologiak izugarrizko saltoa egin du, baina urteko utxitako kontua izan da, egia da garai batean autobus handi batean zigoazela kazetariak, motorrak ere bodegan sartuta, erredakziotara joan etorriak egin ahal izateko, gerora telefonia konexio horiek eta gaur egon begira, ezta? Zuzeneko 24 orduko hau, azze garaiak nola taldut zaizkigun. Normaltzat ematen dugu eta duela urte gutxi, ez genuen zuzenekoa ikusten, orain ja ematen du, baina duela urte gutxi, adibidez guko aiaraldean jende guztia zegoen, argazkiak noizko, bueno, lasai ematen ikutzen ditugunean egongo dira ikusgai, baina, orain jende guztiak ikus dezake alboan gertatzen dena, baina... Egia da zuzeneko konexioa halako iraultza izan dela, ez soilik Euskal Herrian bakarrik segitzeko. Zer nahi zu epatu, Raul? Esan? Nire lehengusina dagoela. Zure lehengusina. Holakoak ere garrantzitsuak dira. Aizue, eta horri ikusi dut, zera aspaldi ikusi gabeko norbein, kasu honetan gehiagotan ikusiko duzuna, baina eta aprobetxatuko dugu Euskal Gaindu Sindikala dela, honetan, lekuko esku artean duena. Goazen Gasteiz aldera, Zaramaga aldera berriz ere. Betirako, belarrira gozo esan zenidan, munduak konpontzea lortu bitartean, segidezagun... Bueno, eta Gasteiz erdialdera hartzera doaz. Dauzut badela garaia, ozen oiukatu eta Gasteiz osoak entzuka izala. Tipi-txapa, tipi-txapa. Korrika! Tipi-txapa, tipi-txapa. Euskara gara! Bagara, bagara! Euskara gara! Bagara, bagara! Euskara gara! Ederra Gasteiz, gora Gasteiz euskalduna! Eta gora Arabe euskalduna! Gora! Gure erara, berriz jantzera itzuli beharko baginan izugabe, noa inora. Beste etortza txiki bat ere ingo dizuet, Raul, nik ere glotodidaktika ikastaroa egin eta praktikak egin dituen. Donostiako Amaraberri auzoan, egia da, ondoren kazetari lanetan murgildu nintzela buru belarri, baina zeinen garrantzitsua den, ezta? Halako behintzat prestutasun hori edukitzea eta akaso behin halako glotodidaktika bezalako ikastaroak beharrezkoak zirenak irakasle aritzeko, beti uzten du arrasto bat, ezta? Nik inguruan behintzat auzoan jabetzen naiz, akaso erdal girotik edota euskararen jakintza apurrarekin aukera ematen baldin baduzu inguruan, erabiltzen baldin baduzu inguruan erabili arazten duzula, ezta? Lehen aipatzen zuen Aitorrek kutsatzeko modu ezberdinak daude, ezta? Edo impregnatzeko, ez da, gizipristin horiek ez? Banatzeko, euskaltegiko esperientzia horiek asko betetzen dute, ezta, Raul? Nik lehen institutuko garaiak aipatzen genituela eta horrela nik baditute euskaltegi euskaltegiaren garaietako oso oroitzapen honak eta politak, osea, euskara ikasi aldi berean, hor gaztetan eta horrela, obviamente, horrek zera eragina badu, baina euskaltegiko klasiko afariak eta horrelako gogoratzen ditu, oso garai politak bezala. Eta horre klasekidekiko zera harremana, irakaslearekiko harremana,
gero klasekoekin atera, trago batzuk hartu, euskeraz lehen aldietan edo nolabait esateko lehen aldietan kutsitiko lan euskeraz talde batekin. Beti esan da, barnetegietan oso esperientzia interesgarriak suertatzen direla, ez? Euskara ikastera jun eta, beste esperientzia vital bat bizi. Bai, eta barnetegiak asko gainera, kasi oso ezagunak dire instituzio bilakatu diren barnetegiak ere badira, ez? Burura etorri zaidan lehenengoa arantzakoa da, baina pentsatzen dut gehiago ere badaudela, baina arantzako barnetegiak badauka ospe propioa, akaso Errigoraren omentze honen ondoren urrengo edizioan arantzatik pasa den guztia kontuan hartuta, euskaltegien esperientzia zentzu horretan, Gasteiztik haratago euskaltegiak zer nolako, ze puntutan ikusten ditu. Garai araldean esate baterako euskaltegiak ze osasuna dauka? Nik uste dut osasun ona daukatela eta gero, aparte euskaltegiek badaukate kutsatze lan horretan herri txikietara mugitzeko, Amurreko euskaltegikoak joaten dira Aiarara ere klaseak ematera, badaukatela, nolabaiteko mugikortasun bat herri txikietara ere heltzeko. Eta hori, holako berbalagun taldeak sustatzeko eta holako kontuak egiteko, ezinbestekoak direna. Zeinen garrantzitsua ikasteko aukera. Oraindik ere, doakotasun hori, akaso ahaztu egiten dugu, baina unibertsaltasun hori benetan egiazkoa izateko, doakotasun hori eta erreztasun hori ere, oraindik ere akaso irakasgai hori zintzilik daukaguna da, baina tira bide horretan Aikak egiten duen ahalegina ikaragarria da, eta ez dugu ahaztuko, korrika horretarako dirubilketarako helburua ere badela, hori ere gogora ekarriko dugu, ze lekukoa eramatearena, 24 orduko zuzeneko hau guztia ikaragarria da, izugarrizko ikuskizun bilakatu da gutxienez euskal jendartearen zati handi batentzako, aurrera pausoak emateko aukera ematen du, baina ez dugu ahaztuko sosa bilketare badela, ez dagoelako nahikoa funtsik, gezurra dirudien arren, gaur-gaurkoz, euskalduntze hori integrala izan dadin, pentsa dezagun, goazen Euskal Herria goiti bere euskalduntzera, zenbat baliabide jarri behar dira, zenbat zifra behar da honetarako, goazen monetizatzera, akaso ariketa hori pendiente dago, hori ere, aurrera begira jarreta, egin daiteken beste kontu bat izango da. Hola Gasteiz anitza! Hola Gasteiz anitz eta euskalduna! Hola! Hemen euskaldun izatea bezalako gurra irik ez da. Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Eta ikusten duzu aniztasunaren kilometroa, Gasteizen erdialdea zeharkatzen ari da korrika, eta aipatzen genuen lehen, atarikoan, mai inguru buelta honetan, Euskarak izan duela ahalmen handi bat, eta ahalmen hori izan da gutxitutako lagunen, gutxitutako herritarren, bigarren mailako bilakatutako herritar horien islare izan dela, tresna eta erreferentzia edo elkartze edo batze puntua ere bai. Eta zorionez Euskarak aurrera egin da ere horrek esan nahi du komunitateak aurrera egiten duela, eta aniztasunaren kilometroa horren isla dugu zalantzari gabe. Hala ikusten duzue, zuek lagunak? Bai, lehen aipatzen nuen hori nola Gasteizko alde zaharrean hor dinamika batzuk sortu diran oso integratzaileak eta hori komunitatea eta sarea osatzekoak baina beti euskaratik ere bai, ez? Osea,
Eta nik uste dut hori oso garrantzitsua, oso nuragarria dela euskara berak izatea kohesionatzeko dokan almen hori, ez? Bala, xen. Gaueko 11:06 minutu pasatxo honezkero, Algara dantza taldearen txanda da, eta ikusten duzuen, dotore jantzita datozela, goazen Aran aldera, Gasteizko zuzeneko honetan oraindik ere aldezarrera heltzeke, atzerapen zertxoetekin dijoa korrika, baina ez da ez atzean geratu. Eta euskaltegia izango duzue, bai? Eskerrak eman nahi dizkiegu, egunero, euskara ikastera gure eskoletara etortzen direnei. Bertan eskolak ematen dituztenei. Gaur, korrika hau aurrera emateko, txanda bat egiten ari direnei. Gora, eta! Eta gora korrika! Jone, alakaketa guzti, Hala ez! Eren zureren itzala, Santa Grazitikan, Zarra Gaztelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura, hori ere badara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan. Venga, bestu gurekin arezkia, Ez bagara, maixuxetan herrian. Venga, gara. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Ozenago Gasteiz! Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Korrika! Arranoaren negandia, lumari berria. Ozenago! Bueno, neskak, Rocío eta Padrilla. Zer poza zuek korrika honetan topatzea. Ongi etorri, 24. korrikara, Gasteizko mugimendu feminista. Gasteiz, are ederragoa egiten duzue, are politagoa eta are jasangarriagoa. Jarraitu lan horretan. Artzai gazte bat kontu zarretan, Marinako bidan. Tipi-txapa! Eta une honetan Gasteizko mugimendu feministaren txanda da, Gasteizko korrikaren zeharkaldi honetan, eta besteak beste, zaintza sistema publikoren aldarrikapena da une honetan ikusten den, gehien ikusten duguna pantailan, ze oso ondo antolatu dute feministek, eta oso argi utzi nahi izan dute mezua, lekuko aurretik dijoa, eta atzean ikusten dena, nik uste dut nahiko argi geratu dela, ezta? Hizkuntza aipatu dugu kohesioa eta gizarte kohesio horretan emakumeen ongizatea, ezta? Zaintza sistema publikoaz ari garenean emakumeen ongizateatik abiatzen garelako handi batean, bestela gure bizkar erortzen den zaintza sistema pribatu edo eta ez publiko horretan geratzen delako, ezta? Zeinen garrantzitsua, azken urtetan ondo landutako mezua izan da, greba feminista bat tartean ere izan da, munduan ez da ohikoa greba feministarik izatea, Euskal Herrian hori egin da, eta azken greba orokor hori ere, greba orokor feminista, greba feminista orokorra, zer izan note da, alako itzjokoekin eta debatein batekin ere entzun ditut inguruan azken aldian aditu batzuk, tira, Gasteizko mugimendu feministak horixe bera ekarri dugu, baita gau hontan ere. A ver, Rocío, obetzen, mesedez. Telebistan agertzen ari zarete, zuzenean, bai, beraz. Arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika. Bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika.
tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Bueno, astiro. Zelako besarkada polita, zelako besarkada ederra. Guretzat momentu berezia da hau. AEKako ikasleak ditugu hemen, lekuko eramaten, Izaskun, Rocío, Bea, konpainia. Ez dakizue, irakasle moduan zelako harrotasuna sentitzen dugun. Saiatzen gara zuei edukiak irakasten, euskara irakasten. Baina kasu honetan, hori baina politagoa eta edarragoa den zerbait ikasi duzue. Elkartasuna, konpromisoa zer den ikasi duzue. Eta euskara maitatzen ikasi duzue. Eta guk sekulako harrotasuna sentitzen dugu. Orain, guk eman behar dizkizuegu eskerrak zuei. Mila esker. Harrotasuna sentitu behar duzu, euskaltegi paretik pasako gara oraintxe, bai, aizkiria eta euskaltegitik pasako gara. Zuetako asko bertatik pasatzarete, sekulako lan egin duzue kilometro lortzeko. Auzoko eragile, tenda, komertzio, taberna guztiekin hitz egin duzue, eta lortu duzue beste korrika batez gehiago, bai? Lekukoa eskuan izatea, euskaltegitik pasatzean, harrotasun hori sentitzea. Beraz, gozatu, meritua zuena da. Gora zuek eta gora izkiria, gora AEKA. Eta hau lortu du euskarak. Ez dakit badagoen beste zerbait, horrelako zerbait lortzeko gaitenik. Zuek euskara zarete. Mila esker. Eta laxe, irudia izoztu zegu momentu eder batean, AEKako ikasleak direlako, une honetan lekuko eskuetan dutenak aipatu ditugu lehen, ezta? Euskaltegietako martxa horretan zeinen garrantzitsua den, zein fabrika garrantzitsu ditugun, Arabak baditu fabrika ezberdinak industria, baina euskaren industria hori ere faktorian badute, aiaraldean, baina industria txiki horiek ere, tailer txiki guzti horiek AEKako euskaltegiak ere izan badira, eta bertan aritzen dira. Ikasle zein irakasle, eta ikusten duzu gora beratxo batzuk ere zuzeneko horrekin, eta gu hementxe, zuzeneko horren berri ematen segitzeko noski baietz Mendizorrotzan barrena, Gasteizko zeharkaldi horretan, gatozen platora, berreskuratu bitartean, badugu seinalea, badugu. Eta hortxe, Judi Mendiko auzo mugimendua, eta joareak beste behin ere, guazen bertara, ea zer kontatzen duten. Eskerrik asko, auzo euskalduna egiteagatik, zareak ehuntzen jarraitzeagatik, eredu zarete, bai, elkarlanean, auzoko eragileak, euskaratik eta euskaraz, bai, eskerrik asko Judi Mendi, zerak zarete. Gora Judi Mendi euskalduna! Gora gure joaldunak, 25 urtez, bai! Judi Mendi nere, euskaraz, Judi Mendi nere, euskaraz! Furgonetan dugu 11 egunez Judi Mendiko erregina Josu Ramos. Gora gure joaldunak, 25 urtez, auzoa euskaratik egiten. Judi Mendi nere, euskara, Judi Mendi nere. Judi Mendiko bizilagunak hauek ere mundialak dira, ezta? Izaskun ikusten duen unkituta, begira, gerturatzen, ez? Bueno, baitu dalako lagun batzu hortan dabiltzanak eta bila nabil. Egia da, ari ginen aipatzen, zeinen ederra den, Euskal Usadioak garai ezberdinetakoak ere mantentzea harrotasunez, eta hementxe horren lekuko ere, baditugu ikurrina, erraldoi bat ikustak nire ere poza ematen dit, aitortuko dizuet, egunotan, zertxoet keskatuta nengoen mundu osoko ikur ezberdinak aldarrikapenak ere ugari ikusten dituelako, baina lekukotik zintzilik dijoan ikurrina txiki horrekin nahikoa ez daukandik behintzat, eta kaso
baten batek esaten zidan, onda litzateke ikurrinarik beharrezko ez den Euskal Herri bat, eta batira, erosten dizut, baina bitarte horretan, mesedez, ikurrak izan daitezen, ikurrina bezalago ikur antifasista horiek, daudela, etxe eta balkoi alik eta gehienetan, eta ondo kokatuak, mesedez. Auzoan sarea egiteagatik, gora zuek, gora Judimendi Euskalduna! Tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika! Tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika! Tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika! Ze polita Judimendi! Hola, Judimendi Euskalduna, eskerrik asko! Bueno, eta Zeledonekin neskak eta blusak Euskararen alde. Hori da, gora lekukoa! Bueno, Zeledon, zelako eguna gaur. Ze uste du pintzatzen aritu zarela, hortik edo, eta jendetza. Zoragarri, bueno, begiratuko bazenu atzera eta ikusiko bazenu, ze jendetza datorren, txitxipollo esaten dena. Zeledon, nik abarketan espero zintudan, Dena ezin da, ez? Eskerrik asko, Euskarari egin diozu tokiagatik, azken urteetan, denetan. Mia esker. Eta mia esker gure neska eta blusei ere, bai? Tipi-tapa, tipi-tapa! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eta une honetan, Gasteizen hain ezagunen diren, Zeledonen, bueltako, blusak, neskak, aizue, jaiaren espiritu eta motor ere badirain batean, Gasteizko jaiek protagonista ugari izaten dituzte, baina Zeledon horretan ez dugu zalantzan jarriko, eta Zeledonen bueltako blusa eta neskek, une honetan, neskeko beto esan da, lekukoa eskutan dute, eta horregatik ere gure pozarren. Egia da, Gasteizek halako protagonista bat izatea, ze Donostian aste nagusia, Bilbon aste nagusia. Bueno, baserretar bat, aterkita guzti, Amazuren enparantza zeharkatzen ikustea, halako jendetzaren artean, badu bere zera, ez da? Guri behintzat, beste lurraldetatik arreta pizten digu. Akaso, aste nagusian ez daukagun giro hori ikusten dugulako Gasteizen, abuztuko datak irekitzen, nola ikusten duzu, zuentzako erabat arrunta da. Bai, hain arruntan ez naizela joaten duela 25 urtetik edo lako zoz. Bai. Egia da, bai, bestelako izaera bat ustut, badituztela Gasteizko jaiek ez, ez dugu konparaziorik egingo, baina... Guztientzako tokia dago, ez da, Gasteizko jaietan. Eta Zeledon beti izan da, beti nahi izan da, horren horislaga izatea, eta gainera kasu honetan, Iñaki uste badela Zeledon duela 2 urtetik edo, eta niko goratzen dut bere lehenengo diskurtsoa, diskurtsoa edo, eungietorria eta horrela oso ona bezala gogoratzen dut, esan zituen gauzak eta barrezi. Laxe, ikusten duzue, Gasteizko jaietako ordezkariak eta orain berriz ere ikusten dugu Gasteizko AEK-ako zer izango te dira, ikasleak, irakasleak, halako kodarri ederrak ikusterakoan. Eta langileak ere bai, Gasteizko dendariak, ostalariak ere ikusiko ditugu. Kutxin barrena, horretan ere lekukoa orezko tartera izaten dute, ezta? Urtean zehar hainbesteko zerbitzu, hori ere zerbitzu publiko dela esan genezake Gasteizko ostalariena. Hala sentitu izan duzu zuek azpiegitura oinarrizko bezala zuen
gaztaro euskaldun horretan? Bai. Ni izan naiz. Tabernan lan egin dut desente. Aztuta neukan baino baita. Bai. Nik ere aztu neukan baino bai, egia da. San Marcosen, Parralen, Herrikon, bai. Eta, bueno, bai. Gazteizen badi instituzio bat edo. Tabernak sostengatzen du. Giroa beharrezkoa izaten da, ezta? Eta gero herri honetan giroa honela bermatzen da, espazioak beharrezkoak dira. Eta esanguratsua da, diote Gasteizko, bueno, beste batzuen artean, baino Gasteizko kutsiko kilometroak beti uki du oso sarma berezi bat, ez? Osea, zeo zergatik izango da. Eta bertako tabernak ere asko tabernek zaindu dute asko musika, adibidez. Nik gogoratzen dut duela ja urte desente, igual Gipuzkoanko tabernetan entzuten zen beste musika mota bat, inkluso ja reggaetoia eta edo atzerriko musika pixkat, bueno, zea, ez euskalduna, eta hemen beti mantendu da gehiago, saiatu da berriro ere horretan, ez? Pixkat lanketa hori egiten. Baize, reggaetoia aipatu duzu, Izas, baina reggaetoia euskeraz ere badago. Gauza da, euskarazkoak ez duela tokirik, ez? Hori ere egia da, tendentzia berriak musika bai izan da alako elementu globalizatzaile bat, baina referentzia edo tendentzia berri horiek ere gure egiteare bada, ez? Azken batean, azkonde baten seinale, baina euskara non geratzen den, ez? Euskarazko reggaetoia entzuten duzu? Ez dakit, niri jofe, ez dakit reggaetoia, ez? Baina ulertzen dizu, ez da? Jofe bada berritzailea, ez da? Bai, o autotune hori sartzen dutenean, Olatz Salvador batek, eta, bueno, zein goio ba? Eske hor dago. Nik maite dut ere, bai. Bai, ez da? Zuek? Nik ez dut nire burua, gazteek egiten duten epaitzeko ez dut nire burua ikusten. Epaile justu eta... Horrez esan nahi du, reggaetoia ez duzula entzuten, ez da? Ez dudala entzuten eta... Ez duzula entzungo. Ez, baina gainera, esaten dut, nik uste entzuten ditu gazteek entzuten dituzen gauzak, baina heldu da momentu bat, batzutan ulertzen ez ditudanak. Eta jaz, listo, ja, oraino. Sartzen ari naiz. Bai, nik uste gauza ez ditugula ulertu. Eta beraien momentua da, eta ez dakit. Aitor, serio ikusten zaitut, edo pentsakor? Nik ez daukat ez reggaetoiaren aurka, baina ez dut entzuten. Zentzu horretan nahi patu, ez? Ez, baina ez, bere garaian bai entzun nuela Chill Mafia eta bar, baina ez daukaden ez denbora asko musika entzuteko, egia esan da entzuten dut gogoko dudana aspaldi. Bai, aipatu du lehen gurasotasuna tarteko amnistiatu egin dutela, gaueko... Perritzeta porrotze ez bada, baina entzuten dut nik gogoko dudana. Asko faltako perritzeta porrotze duten erekin entzuteko, Bueno, perritzeta porrotzek bada dituzte... Diktaduratzat ere hartzen dute zenbaitzuk, Irrien lagunak etxe askotako galbidere izan ote dira, kaso. Eskaintza asko sokerragoak. Egia da, zentzu horretan gaur egun aurre eta gazteek izugarrizko eskaintza daukatela, gauza da, erabilera eta konsumo hori ze puntutan dagoen. Akaso helduok ere eredu ere hemen barko genukelako eta, bueno, tira, ni musika guztien zale ere banaiz, eta harreta deitzen didate tendentzia berriak eta beti jartzen dut beloherria zertxo bait, jakitarren gazte jendeak zerekin duen ez, alako harreta zer pizten dion arima edo zerk mugiarazten duen, eta tira, akaso uste baina gertuago ditugu, baina ez, pixka bat ere momentu ezberdin horiak ere bakoitzak bere marka eta ezagorria dauzka. Alaxe, Gasteizen barrena, erdialdean, Gasteizko aldezaharreko kilometro horiek ere gertu izango ditugu, baina atzerapen zertxo baitekin di joanez, goazen begiratzera, zenbagarren kilometroan doan, zeinen txanda izango dute da, goazen Gasteiz aldera. Kilometro, itxasora, herriora, euskara marean gora, eskoa gora gazte! Gora, gora gazte! Gora! Herriora! Gabon konfeko zebadu zaudete, euskara zaudete, euskara zarete, hori da! Ilargia da marea, mugi dezaken bakarra, gugeu gara euskararen, ilargi bete bakarra. Alde bat eta bestia, ezkirrata konfeko, bai? Ongi etorri! Hogeita laugarren korrikara. Bai, eta jarraizu konfeko
aipatzen ari ginen. Enpresa txiki ertaina, gaizu hemen langile askok dutela lekuko hartzeko aukera. Enpresa txikiek ere aukera izateak aekari onura emateko ere, ez? Aukera hori gehiago zabaltzeko ere bada. Nola ikusten duzu, langile jende ugari ikusten ari gara, ezta? Bai, nik uste, Gasteizen, ez dakit Euskal Herri osoan, baina enpresetako komitetatik hartzen diren kilometroak, enpresa handietakoak, txikietakoak, hor, ez badago, nik gogoratzen dut gainera duela hori. Duela 20 urte korrika batean ibili nintzen eta harritu nintzen garai hartan zenbat jende etortzen zen langileon kilometro, enpresa bakoitzeko langileon kilometroaren bila, ez? Oso garria. Eta orain adibidez egon da Mendia Optika eta hori da justo zentroan dagoen optika bat, Ama Birjin Zurien Parantza eta Plaza Berrien artean dagona eta horiek euskalduna dira. Bizitza osoa daramatean eta polita da ere bai haiek izatea kilometro bat. Bai, akaso lehen aipatzen genuen ez da, hirien euskalduntasuna edo eta izaera euskaldun hori ere nola neurtzen da, ez da? Donostia oso hiri euskalduntzat hartu izan da historikoki, baina gaur egun ze puntutan ote dago, ez? Dendek euskal izenak mantendu ote dituzte, zerbitzu euskaraz baote dago, edo nahi hori baote dago, zeini eskainetako ostalaritza, merkatu, ez dakit, hiriburuen garapen hori, akaso aztertzen hasita eta euskal hiriburu bakoitzak izan duen garapena, esango genuke, akaso gasteiztarrok ez duzu gauza bera esango, baina neko eredugarri ere izan daitekeela hizkuntzari dagokionean, Gasteiz hiri euskaldun badela esatera heldu garelako, azken hamarkadetan hiritarrek eta gasteiztarrek eta arabarrek egindako ahalegin horri esker. Ba, alaxe, bai, Zaskon? Egia da portzentaia begiratuta, askoz euskaldun gutxiago egongo dela Gasteiz batean, Donosti batean baino intentzio handia dago. Eta erabilera ez da, sustatzearen ez da? Eta horretak aparte da, abia puntua, ez? Nondik Astozen, Gasteizen, Araban... Ba, alaxe, eta Gasteizen, badakizu, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako legebiltzar ere Gasteizen dela, goazen Gasteizko irudi horiek ikustera, zuzenean platotik bagoaz Gasteiz aldera, lehendakaria, Bakartxo Tejeria ikus dezakegulako. Une honetan lekuko esku artean duela eta Tejeria anderearekin batera Gasteizko legebiltzarreko mahaiko ordezkariak eta parlamentariak ere ikus ditzakegu. Une honetan legebiltzarreko lekukoa eskuan hartuta, hainbat izan dira, korrikan zehar lekukoa eskutan izan duten alkate eta instituzioetako ordezkariak, esan genezake, goi instituzioa dela, legebiltzarreko lehendakariak esku hartan duena, baina esango dizuet Unai Ualdek, Nafarroako legebiltzarreko presidenteak ere hartu zuela joan den igandean Iruñean. Bagara, euskara gara, herriz herri galoko gara. Eta enkontratu duzu, Batzuk eta batik bateta batzuk gara hona, euskara batzuk fundamulistak, bakirrak eta alkimistak, Tipitapa, tipitapa! Tipitapa, tipitapa! Bueno, gure hiriaren bihotzera ebizten algara, Gasteizen ere euskaraz! Gasteizen ere euskaraz! Eta altza, herri honen hizkuntza, harrotasuna, eta zabaldu edatu garraiatu. herriz herri ibiliko gara. Bi emakume, euskarak baturik. Eta kasu honetan, biak ahetako ikasle. Eredu, esaten dutena betetzen. Defendatzen dutena aurrera eramaten. Biba zuen! Araban ere
Eusko Legebiltzarreko lehendakariak, presidenteak lekukoa pasadie, Euskal Herria Bilduko ordezkariei, eta ikusten dugu Gasteizko hiriburuan, ezaguna dela, Rozio Itero hautagai izandakoa, eta Gasteizko udal gobernuan pisuzko emakumea, eta berarekin batera, Eba López de Arroyabe, Euskal Herria Bilduko, Arabako ordezkaria, esan genezake, emakume politikariek gaur Gasteizko errepidean, karriketan, lekukoa hartzeko tarte hartu dutela, eta emakumeok korrikan ere, hori demostratzeko aukera izan dugula, eta hori ere baliatzen ari garela, beraz, hori ere, bada pozgarria, korrika ere, hain zuzen ere, emakume politikari eta gizartean aktibo diren emakume langile guzti horien erakusleio izateko. Korrika! Tipitapa, tipitapa! Korrika! Zein ederra egungo Gasteiz euskalduna! Mila esker! Azterka egina, bihotz musu irentzeinik bai eragina. Eta euskara gara, eta Palestina ere bagara. Mundu oso bat kabitzen da korrikan, eta gaurkoan lehen errora ekarri nahi izan ditugu Palestinaren aurkako azken eraso hasi zenetik gure herrira heldu diren palestinarrak. Korrikatik gure elkartasuna eta babesa Palestinar herriari. Palestinan genozidioan jarraitzen du. Milaka eta milaka pertsonen heriotza, beste askoren desplazamentua, eta lurralde oso baten suntxiketa ekarri duen genozidioa behin betiko amaitu behar da. Nahikoa da, genozidioari ez, Palestina aurrera! Euskara gara, Palestina gara! Euskara gara, Palestina gara! Euskara gara! Palestina gara! Euskara gara! Palestina gara! Eta ibaitik itsasora, Palestina libre izango da. Euskara gara, Palestina gara. Euskara gara, Palestina gara. Euskara gara, Palestina gara. Euskara gara, Palestina gara! Euskara gara, Palestina gara! Euskara gara, Palestina gara! Elkartasun olakoak Euskal Herritik Palestinara! Euskara gara, Palestina gara. Euskara gara, Palestina gara. Euskara gara! Palestina gara! Euskara gara! Palestina gara! Euskara gara, Palestina gara! Euskara gara, Palestina Ba, alaxe, ikusten duzue Euskara gara, Palestina gara, aldarrikatzen dutela baita korrikako langileek ere, eta zer esan, Palestinako egoera, genozidio bizi hori, ura ere zoritxarrez streaming bidez jarraitzeko aukera izan duguna, garai berrietara katapultatu gaituena zoritxarrez eta mundu gerraren atarikoan edota bestera bateko mundu gerra batera eraman gaituena. Zer esan, gerra hotxak nagusi direla, mundu mailan zoritxarrez, eta korrika garai berezi hauetan ari dela Euskal Herria zeharkatzen, eta horretan Palestinarekin elkartasuna ere nabarmena izaten ari da,
Donostiako kaleetan esate baterako, Palestina eta Gazatik bertatik Euskal Herrian errefuxiatutako familiek hartu zuten lekukoa eta familia horietako emakumeak izan ziren protagonista zuzen ere Donostiako bulebarreko lekuko hartze horretan. Eta zer esan, aniztasunaren erakusleio ere badela zalantzari gabe legebiltzarreko lehendakaria, oposizioan dituen alderdi abertzale euskaltzaleak baita ere, segidan lekuko hartzen aritu direnak, eta horrekin batera Palestinaren elkartasuna, eta orain, ikusten duzu, Vital Fundazioa, hemen ere gaztetxoek dute lekuko hartzeko aukera, Vital Fundazioak beraz sosa jarri ditu, eta gazte jendeari zeditu dio lekukoa hartzeko aukera hau esan bezala. Eta izaskunekin aipatzen, orain minutu gutxi, segundu gutxi, zen olakoa izango ote zen euskarari gabeko herri bat, edo alderantziz, horire zinemagintzan landua izan da, eta horretan aipagarriare Bizkar Soro filmea, ezta? Akaso askok ez dute ikusi, baina entzun bai. Bizkar Soro azken batean zer izan da? Halako laborategi bat, erakusleio bat, ariketa bat, arkeologia lana, pantaila handian jartzeko nondik gatu zen eta zer gerta daiteken berriz ere? Batzutan galdetzen dute, ez? Nola sortu da pelikula hori eta Josu Martinez da zuzendaria, bera bizkaitarra da, baina Baigorrin bizi dena gaur egun. Eta bera juntzanean Baigorrira bizitzera ikusi zuen nola, bazegoen euskaraz bazekien jendea, baina hitz egiten ez zuena. Euskaraz hitz egiten ez zuena. Eta orduan, berak hori ikertu nahi izan zuen, eta ulertu zuen hor ze gertatu zen. Zegatik zegoen lotxa hori, beldur hori, euskaraz hitz egitearena. Orduan, filman hori irakusten da, ez? 5 garai desberdinetan, euskararen zapalkuntzaren era desberdinak, ez? Ikusten da nola eskoletan momentu batean debekatu egiten da euskara, eta umeak lotxatu arazten dira, euskaraz egingo badute, ez? O inkluso momentu batean, nahi zuztu, Bai, ez, aipatzen hona zen, justu lehen aipatu dugulako legebiltzarreko lehendakariak hartu dela lekukoa, eta horren berriz, pantailaz bestalde, goazen zuzenera Gasteiza, bai, Foru Aldundiaren izenean, Foru Aldundiko burua, Foru Gobernuko lehendakaria, presidentea, diputatu nagusia delako lekukoa hartu duena. Handienetik txikienera, bertukonetik bururukonetara. Eta horretarako, egun ondoan behar zaituztegu. Gure ritmora, nire, zure, gure ritmora. Gure ritmora. Fermin, gure ritmora. Eta Gasteizko udala. Bai, instituzioa iburuzari ginen, handiez eta txikiez. Eta betugu, hiritarren gertuko dugun instituzioa. Gu euskara gara. Eta herri bat duzue atzean. Euskara izan zaitezte eskatu. Entzun, haien egiala da. Bagara, bagara, euskara gara. Bagara, bagara, euskara gara. Zugabe, hau ez da posible, orain gaur eta hemen, dena da posible. Eta gaur bezala, bihar ere lekuko hori heldu. Euskararen lekuko hori. Nire, zure, gure ritmora. Eta Gasteizko hiriburuan instituzioen txanda da esan da bezala, eta okerrez baldin bagabiltza Gasteizko udaleko kilometro zati honetan, Gasteizko udal ordezkarien batek dute lekukoa, baina okerrez baldin bagara, Beatriz Artolazabal sailburu izan dago esate baterako ikusi dugu, eta Rozio Biterok lehenago hartu du Euskal Herria Bilduren lekuko horretan, okerrez baldin bagara, Gasteizko udal ordezkari zenbaitzu badaude, baina alkatea, bintzat ez dugu ikusten, gogora ekar dezagun, hor ere ez dela ikamikari falta izan, eta edozein kasutan, hobe behiratuko dugu, baina okerrez baldin bagabiltza, Gasteizko alkatea ez da, eta hiriburu honetako alkateak ez du parte hartuko, ez du hankas hartu nahi, goazen behar bezala begiratzera. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa,
tipitapa. Erdialdean gaude. Entzun dezatela Gasteiztar guztiek. Hemen badela herri bat, euskaraz bizi nahi duena. Euskara dela aldarrikatzen duena. Tipitapa, tipitapa. Korrika. Tipitapa, tipitapa. Korrika. Bagara, bagara. Euskara gara. Bagara, bagara. Euskara gara. Bueno, Arabako balea, bealea. Zer modu, zer otore. Arabako, geu elkartea. Lazarraga kultur elkartea. Tira, hemen saltza antzematen da, ezta? Sare sozialetan ikusi ditut balea bideo podcastekoak, alearen bealdeko bideo podcasteko gidariak eskailera edo rampa elektriko horretan laguntza eske jendeari aldapa gora egin alizateko. Bueno, jendea ez da falta, etxean. Ez zaio falta, ez da? Lortu dute. Lortu dute. Sare sozialetan iragarpena oso ona izan da eta egia esan da ez zaiez humorerik falta eta hortxe, aleako langileak, ez da? Bai, hala da. Eske, nik pentsatzen dut, ez? Hizkuntza batek aurrera egingo badu, izango da, benetan, erabiltzen dalako gustora, divertimenduz, disfrutatzen, eta, olako ekimenek hori dakarte, ez? Bai, eta uste dute hemen aipatuko dugu, balea dela, bideo podcasta, merezi du, ez du zalantzarik, ikusi besterik ez, azten olako martxa daramaten, eta alaxe, aleako langileek, aldezarreko edo aldezarrera gerturatzen erdialdetik, honezkero, maldagora horretan hartu duten lekukoa pozarren noski baiez. Goazen korrikara zuzeneko horretara. Zer modu zikote, gola lekukoa. Tipitapa. Oso beharrezkoak ditugu konpromisoak dutenak, baina egunero zuen bezala euskara jarri direnak ezinbestekoak ditugu. Segi honen arrezkak. Tipitapa, tipitapa. Korrika! Tipitapa, tipitapa. Korrika! Eta okerrez baldin bagara, zuzenduko naute Gasteiztarrek, baina Amazurian parantzago bazter horretatik baldagora, honezkero eta aldezarreko karriketan sartuko da bete-betean korrika, errepide estuietatik eta aldezarri historiko horretatik egingo duen ibilbidera, eta antzematen da giroa itzela dela eta jende ugari dela, zain, errepide bazter horretan, korrika noiz helduko zain eta antzemango da. Goazen zuzenean ikustera azzen olako giroa aldezarrean. Bai, Gasteizko gazte. Tipitapa, tipitapa, korrika. Tipitapa, tipitapa, korrika. Bueno, eta hiri honetan ezinbestekoak diren biderak ditugu. Agabide irratia eta Gasteizko gaztetxea. Zenbat ikasi dugun zuekin. Zelako ekarpena egin diozuen hiri hori. Ezinbestekoak zarete eta ondoan nahi eta behar zaituztegu. Euskara gara, euskara zarete. Izaskun aipatzen genuen Gasteizko gaztetxeko ikasleak, ezta? Gasteizko gaztetxean ere bada gau eskolarik beraz. Gasteizen herri mugimenduak indar handia daka, hor dago gaztetxea, eta kasu honetan lekukoa daramatenak dira gaztetxean gaur egun euskara ikasten duten ikasleak. Badokagu gaztetxean euskaltegi bat ere bai. Gasteizek dena du, esan da bezala. Gasteiz benetan eredugarri ere badela eta gaztetxean, aldezarrean, hain bizi eta aktibo segitzen duen gaztetxean euskara klaseak ere badirela eta ikasleak arro-arro. Hene bada, azenolako jendetza eta azenolako giroa den zer ari da zeharkatzen momentu honetan. Eta kutsi, ziur baten batek esango duela kutsi kalea batziet ezaguna egiten. Zer da kutsi kalea, Raúl, Itzaskun, Aitor?
Ez baduzu Kutxi kalea ezagutzen, ez duzu Gasteiz ezagutzen. Nik ez dut ezagutzen eta kale hori bai. Eta Raúl, Izaskun, nola definituko zuen azalduko? Nire gaztaroa hor daude, oso taberna mitikoak eta euskal musika sustatzen dutenak eta kriston giroa egoten da bertan. Eta Kutxiko taskeroak, ez da? Kutxiko taskeroak une honetan, Gazte independentistegin batera, Gasteizko hain ezaguna den kale horretan barrena. Goazen zuzenean Gasteizko alde zarrera, Kutxira. Euskaraz bizi nahi duela aldarrikatzen, euskaraz bizi nahi duen herri bat dagoela aldarrikatzen. Eutxi lekuko horri gaur eta egunero. Kipi-tapa, kipi-tapa. Korrika! Kipi-tapa, kipi-tapa. Euskal Herrian! Euskal Herrian! Euskal Herrian! Gazteok ere euskaraz! Eta ez da, Kutxi da zubidea Isabel, Kutxi Aiztogilen kalea hain zuzen ere, eta taskeroak atzean utzi ditugunak, baina tabernari, ostalariek zenolako ekarpena egiten dute Izaskun? Parral tabernan adibidez, aspaldi duela urte asko, mantentzen da astelenero kontzertu euskaldun bat tabernan, arratsaldeko 8:00, eta hola, astez aste, gainera kriston kartel polita ateratzen dare bai, hilabetero, hor dakatelako zaintzen dute hori ere bai, ez? Eta beti euskaraz eta giro oso polit batean. Raúl, zure programatzailea zara, nola da, zenolako panorama du Gasteiz aldean? Oso interesgarria esango nuke, azkenean adibidez Parral, nik esango nuke badela Gasteizen euskaraz programatzen duen aitzindaria, denbora gehien daramana. Nik esango nuke inor eta ez kolektiborik ez ezer, jarduera batzuk antolatzen jarraikortasun batekin eta bar, Parral da Gasteizen aitzindaria batez ere musikarekin. Eta gero bestela gaztetxea hor denbora guztian egon izan da. Euskarak beti Gasteiz batean euskara eta herri mugimendua oso lotuta egon izan dira betidanik, ez? Eta eski batzutan inkluso herri mugimendu horretan sartzen ditugu baita hainbat taberna, hainbat komertzio, hainbat toki eta herri gintzan. Gutxi arte ere ibili ginen Muñoko txaken antolatzen kontzertua gaztetxean, alabedi gaztetxe artean. Ez dakit zertan dabiltzen honetan, baina ikusten dut bat epailez jantzita, jostailuzko mailu horietako batekin eta Loiandia eta Lantzale Kultur Elkartekoak, ez dakit, oldarraldia islatzeko modu batez ote den epailezen baitzuk badabiltzalako, baten batzuk funtsa badute, sosa badute, auzetegiak baliatzeko eta euskararen eta administrazioan euskara zerbitzu gisa onartzeko sustatutako lege horiek nolabait baliatzen ari direnak, ezta? Eta Jimi Jassen txanda, entzuten gaituzu, ezta? Jimi Jassen kasuan, esango genuke, euskal kultura ere, badela, Jimi Jassen programazioaren ardatzetako bat, bai ezta, programatzaile gisa, Raúl, zer diozu Jimi Jassi dagokionean? Bada Gasteizen toki handi bat, euskaraz, betidanik euskarazko proposamenak ekarri izan dituena eta hainbat Euskal Herriko taldeentzako bada beraien erreferentea Araba mailan. Talde asko bertan jo nahi dute, Jimi Jassetik talde asko ekartze programatzen dira Euskal Herrikoak eta zoragarri, obviamente. Eta Izaskun? Batzutan egiten dute halako eskaintza berezi bat ere bai, talde berdinak jotzen du gero umeentzat. Talde rockero batek jotzen du helduentzat, baina gero arratsalde partean jotzen du umeentzako, ez? Umeek kaskoa jarrita, belarritan mina esartzeko, baina haiei begira. Bai, eta alaxe, Jimi Jass eta ikusten dugu, Jimi Jasseko txikitxoak ere badirela, lekuko hartuta dijoazenak, goazen Gasteiz aldera. Izo, aipatuko dizuegu, sakelekoetara mezutxoak iritsiten zaizkigula, eta
Badakigu, txori txiki batek, ez segapotoak kontatzen digu, Paris aldean ere oso gustora jarretzen ari direla, gaurko zuzeneko hau badakigu, zerbitzu bat eskaintzen dizuegula, beraz, pozarrean badagoelako baten bat gauerdia jotzear den honetan, ez ditugu kanpaikadak erretransmitituko, baina Gasteizko zuzenekoa bai, 11 telebista jarraitzen ari zareten guztioi, izan erietxean, izan etxean, izan tabernan, eta izan mugitu ezin da, zoritxarrez, askatasuna berraskuratu ezin da, eta eraguzpenekin bueltan zabiltzatenak, Arabaldean beraz, pentsatzen dugu, Zabala aldean ere, seinale hau zuzenean segitzen ari zaretela, beraz, aizue, guazen Gasteiz aldera, segiro sumatzen dugun, ederra, noski baietz. Orbain kultura elkartea zuen txata iritsi da. Eskerrik asko hautzen ere korrika besteagatik. Korrika hau baita errota auzoko korrika ez duzuela badakigu. Eskerrik asko, bai, euskara horren ondo zaintzagatik. Bagara, euskara gara. Bagara, euskara gara. Zaitzur handi, bide bazterrian, lusar ereiten ari, baratze izkinean. Goizoban lasterkari pasatu aintzinean, aitzinan pandana hori zede bruoteztian. Bai, aizue, eta kontaira zuen, favorez, Orbain Kultur Elkartea ikusten dut, pankarta beltz punki eder bat ikusten dut, Araba punki ere badan, Gasteiz punki euskaldun hori da une honetan pantailan ikus dezakeguna, izaskon? Bai, bueno, hau zen bere garaian izen desberdinak eduki zituen taberna bat, MK bere garaian, Kaskabarra ere bai? Kriselu, eta, bueno, bilakatu zen alako elkarte bat, musika punk zainduko zuena, eta egiten dira kontzertuak, egiten dira bertan esposaketak, topaketak, hitzaldiak, eta aspaldien aizkun, egia esan, baina bai, hor ikuste ditut ezagun batzuk, berez, bai, así que hor jarritze dute. 10. urte horrena dala uste. Egin dituzte dokumental, proiektzioak ere eta nahiko interesgarria. Bai, gusten duzue. Gasteizko gainaldeko irudi horiek, honezkero pixkanaka aldezarra. Akaso, Erenxugeren zati bat kutxin geratu zaigu, ezta? Edo nola ikusten duzue? Antzematen da, ez? Aldaketa bat sumatzen dugu. Horrik eta puntutxa. Baina ez da gaizki pentsatu behar da, enbudo moduko bat egin dulako eta jendea hor geratu da. Bai, alabeharrez, ez? Alaberi ez, alabeharrez, alaxe geratu zaizkigu lagun ugari, Gasteizko aldezarrak. Gaur parranda oso euskalduna espero dugu, ezta? Raúl, bai? Imaginatzen dut baiet, beti bezala honelakoetan, en fin, geroko giroa ikaragarria izaten da. Ederki, atzean utzi dugu pixkanaka, Gasteizko erdigunea, aldezarra, eta Gasteizko kilometro horiek pixkanaka atzean utziko ditugu, gauerdia jotzear dugu lagunak, gu geu ere ari gara, kilometroen errepaso egiten, Gasteiz aldetik noiz aterako te den korrika, pixkanaka ere agurtzen hasi barko dugulako, baina tira, guazen gainaleko irudi hauek behar bezala ikustera. Sakurrak sakurtegian daude oro isilik. Ketirik horrikarik sakurrak sakurtegian dipitaba. Oi. Apa kuadrika. Bi, iru, 23. Arro herri korrika, bagara. Arro herri korrika,
tic-tac, tic-toc. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira. Eta hemen ari gara, azterketa zorrotza egiten, atzean zergatik geratu ote zaigun, jendearen zati bat, arrazoi ezberdinak noski gauerdia gertu dugula batetik, ordu txikiotan, honezkero txikienak, ilunpe hauetan ausartentzako korrika delako aurrean dagoena, eta abiadura ere bizkortzen hasi delako, nabarmen, ordu erdiko atzerapen hau, inguruetako, Aitor, zuri mango dizut ditza, inguruetako herri txikiek pairatuko dute, ezta? Ziurtzaude, ezta? Gaur aiaraldean gertatu da, sartu da atzerapenarekin, eta ia puntu alatera da... Aiaraldeari esker, beraz, atzerapen hori harindu da, baina orain zer gertatuko, Aitor? Zeinek nozituko dugu? Orain atleten unea heldu da. Eta atleten unea heldu da. Datozen kilometroak edozein kasutan ze zeharkaldi aurreikusiko dugu, zegia da, korrika honetan nahiko zigzag destenteoak egin dizkigu, korrikak Bizkaialdean, Arabaldean berriz ere atzera buelta, nahiko interesgarria izan da urtengo ibilbidea, ezta? Figatu zarete, kontraste asko bilatu dituela ibilbideak, jabetu zarete horretan? Bai, Araban ustu tirutan edo sartu izan dela, okerrez banago. Baina, Araban beti gertatzen da, sartu datera eta... Bai, zorionez horrek ere erakusten digulako, ezta? Korrikak erakusten dugu Euskal Herria ez dela ez A8, ez A15, 921, askoz gehiago da zorionez, eta Araba horretan akaso adibide ona da, Aitor. Bai, gola gutxi izan genituen Poloniako Erasmus Pluseko ikasle batzuk Laudion eta eraman zituzten Donostiara, eraman zituzten Bilbora. Eta hemen daukazu mendia, itxasoa, hiri handia, eta egon nintzen esatea, bai, eta basamortua ere badaukago. Badaukago hemen anistasun bat, zera. Basamortua ere badu hori da, eta tiro poligono ere bai, denetik daukago ezta, urtegiak, superportuak, eolikoak, abidurandiko trena ez da iritsi, baina zulatuta gaude, herrian hitza ez da. Helduko den, baina faktura pasako digute. Faktura bai, horretan faktura pasatzekoa bai, akaso pena batzutan, halako tristura puntu ere etortzen da ez, azpiegitura zenbaitzutan zenolako diru finantzaketak, zenbateko zifrak, eta akaso Euskara bera azpiegitura bezala hartuko balitz, bestelako finantzaketa eta unibertsitasu bat ere izango genuke, baina tira, korrikari hortarako dago, eta poztekoa da, instituzioetako ordezkaritza nabarmenare izatea. Gerora etxeko lanak ere jarri beharko dizkiogu, baina korrikan parte hartzeak ere badu bere garrantzia, eta horretan bidean aurrera egin ezagun noski baietz. Ez dakit, azken hitz batzuk ere eskatuko dizkizuet, astean eta behin eskerrak eman dizkizuet, hiruroik, gaur Gasteizko zuzeneko honetan parte hartzagatik plazerra izan da noski baietz, geuran izan ditugu Raul Urkiza, ez dut lehen aipatu, baina Arrue Kulturuneko programatzailea bazara, Izaskun Urkijo arte zuzendaria badela badakizue, aipatu dugu saga bat ere badirela honezkero, Euskal Industriaren Arabako zinema industria izendatzen hasi ginateke, hasi gaitezke, Izaskun? Izan daiteke. Eta Aitor Raspuru, kazetaria Iaraldetik, plazer bat izan da. Azken inpresio bat, ze lerroburu jarriko zeniokete gaurko korrikaldi honi, Raul? Gasteiz bete da, Gasteiz biziri dago, Gasteiz euskalduna da. Gasteiz euskalduna da, Gasteiz korrikarekin batera beti bezala, edo azken 21. mendean zera guztietan gertatu izan den bezala, eta, en fin, posik orain ja behin jendeak utxitik eta lan geratuta, lasterketa ja badu aukera galdutako denbora apurua berreskuratzeko, ez? Aitor? Ni gertuko nintzatek anistasunarekin. Eta anistasun hori agertu dela leku gehienetan. Eta uste dut posteko modukoa dela ikustea, joera hori ez nazio mailan ematen dela, ez dela leku batzuetan bakarrik ematen. Eta, ni pentsat, euskarak egituratzen duena, islatzen duela uste dute anistasun horrek eta korrikak berak. Izaskun? Hasi gara lehen aipatzen Bizkar Zoro eta horrekin amaitzeko, nola bere momentuan hizkuntza bat zapaltzen da, saiatzen da desagertarazten,
ondoren jendea saiatzen da hori berpizten, baino izkutuan, lortzen danean hor lotxa ere badago hori erabiltzeko, nahiz eta erabili ahal izan, eta herri mugimendua da, behingoz hartu eta indarra ematen diona. Gaur egun euskaraz bizi gaitezke, ikasi, lan, proiektu internazionalak egin ditzakegu euskaraz, eta hor dago nik uste etorkizuna. Osea, egiten duguna gozamenetik egiten, ez? Osea, benetan zintzoki disfrutatzen. Hitz okin, azken hitz batzuk, esango dizugu gaur dira heldu garela, Gasteizko zuzeneko honetan, Arabako hiriburu euskaldun honetan, gertatutakoaren kontakizuna egin izan dizugula, kontestuan jarriz, aipamenak eginez, eta azken urte eta hamarkadetako ibilbidea gogora ekarriz, eta Gasteizko izaera hori aipatuz eta nabarmenduz. Gauerdira gerturatzear, esango dizugu datozen kilometroetan, besteak beste, Baskoniak ere hartuko duela lekukoa, eta azken irudiotan ikusten dugu korrikako langileak buru berlarri dabiltzala, gau giro honetan, ugari direlako korrikara bat egiten ari diren herritarrak, askok akaso korrika aurreneko ere ezagutuko dutenak, beraz, aizue, izan da dila ikasketa prozesu bat, izan da dila, korrikak utziko duen arrasto baten, jarraipena eta zer esan aurrera segituko duela korrikak eta argi. Oraindik ere, badu tartea, gaur ostiral gaua, oraindik ere, larunbata aurretik, igandean Bilbora helduko baita, joan den asteburuan, Atarratzetik abiatuta, Euskal Herria zeharkatuta, milaka kilometro batzuk eginda, eta nola ez, milaka euskaldun batzen aritu eta gero, Bilbon irakurriko ditugu korrikaren mezua, eta zer esan, han izango gaituzuela, euskara garelako eta euskara izaten segitu nahi dugulako. Gau pasa denoi, mila esker. Ezin ulertu kazulertu pelurraren bizitza, eskatasunaren etxekarpia. Korrika etenik gabe eskaintzen jarraitzeko, babestu Hamaika, herria egiteko. Aurten ere, 11 egunez eta 24 orduz etenik gabe, korrikaren jarraipen berezia eskainiko dugu Hamaikan. Badator korrika, Atarratzetik abiatu eta Bilbon amaitu arte, une garrantzitsuenak gertutik jarraituko ditugu. Eguneko kronikak, zuzeneko konexioak, albiste boletinak eta hiriburuetako saio bereziak izango dira Hamaikan. Horrez gain, hamaika.eus 24 korrika webgunean, korrikako eduki guztiak zuzenean eta nahieran ikusteko aukera izango da. Baita zure korrikako kilometroaren bideoa ikusi eta deskargatzeko aukera ere. Jarraitu korrika 24 orduz, zuzenean eta euskaraz, Hamaikan. Euskal komunitatea elkartzeko, korrika bultzatu eta euskaraz bizitzeko. Egin zure ekarpena. Hamaika, herria egiteko. Uala, hori argazki puska. Eta hori hurbildu gehiago. Hor? Zumarekin? Gehiago? Gehiago. Ez da posible. Bai, Leica kameradun mugikor bat. Ai ama!